Bueno, arratsaldeon hemen gaude, beste, bueno, ordiziko udaletik antolatzen nahi gean beste saio baten. Bueno, alde zaurretik esan beharra daukat, gaur Ainhoa Jimenezi deskantsua eman diogu, ni nago hemen ordezkatzen orain gontan, ordiziko udaletik, eta espero dut, bueno, berak orain arte erakutsi duen maila erakutsiko gai izatea. Zer baino lehen, bueno, ba, ongi etorri Zurine eta Iñaki, gaur gurekin egongo dian, ba, bueno, bi aditu eta arituak esango dugu gai hontan, eta, bueno, ba, azkenean ez, ekainaren 28an bueltan, ba, zer egin dezakegun LGTBIQ+, oso anitzadan kolektibo komunitate horren inguruan, ba, bueno, diagnostiko bat egiteak herri baten, udalerri baten, ze eragin ekartzen du ba, komunitate beraren horreran eta komunitatea osatzen duten pertsona guzti horiengan. Eta horregatik, ba, bueno, beste behin, errenterira begira jarri gira, ba, bertan egin talako. Aurkezpen gutxi nik ustete behar dituztela, ziurrenik ni baino gutxiago, baina, bueno, Irine Rodríguez uste ezaguna da, mugimendu feministako kidea, ikertzailea hainbat esparrutan, zudergintza kooperatiban dabil lanean, eta bueno, bai, esan dugu, ba, bueno, mugimendu feministako kidea da, baina hortaz haratago, ba, memoria, segurtasuna, bizikidetza, sexualistasuna, eta bueno, ba, bake prozesuetan ere ibili da, eta bera izan zen, nolabait, ba, bueno, Errenteria koreretako LGTBIQ+ komunitatearen bon, diagnostiko horren koordinatzailea, eta, bueno, ba, berak proposatuta ere, kontutan izan da, holako diagnostikoak beti, ba, komunitateko kideen esperientzietatik eta sortzen atera behar ditugu lan nahi eta ez, ba, bueno, ba, berak proposatutian, ba, bueno, ba, kasu honetan Iñakik eralte gaur ere gurekin egotea, ba, parte hartuzulako azkenean diagnostiko horren lanketa hortan, ba, komunitateko kide bezala, eta gaur gainera, gaur egun, bueno, Errenteriako zinezotia da, LGTBIQ+, bueno, ba, gai guztia betan, beste hainbatetan ere, horiek beste gai guztiak beste bateak guztiak ditugu, baina gai horietan ere bai, ez orduan, bueno, ba, bi pertsona hauek, ba, bueno, ba, benetan, nik uste, asko eskaini diezaguketela, ordizian ikasteko, ze komentatzen gendun, ez? Azkenean, Errenteriara momentu honetan, horretara, ordiziatik bizitzea jutea, eia sexiliotzat hartu genezakela momentu honetan, ez? Ordizia, bueno, ba, Goierrin kokatzen da, barne kaldean ez kostan, eta, bueno, ba, naiz eta gu herri, bueno, urbano bat izan, 10.000 biztan lehen guru, bueno, esan dezakegu, ba, oso landa eremu baten kokatzen gehala, eta bueno, ba, tierra dentro esaten den bezala, barne kaldean, eta hori igertzen da. Eta, bueno, ba, ekaina 28 horren bueltan ere, ba, hor sortu zen, zerregin, zerrez egin, eta, bueno, ba, zerregin genezaken ordiziako errealitatetik abiatuta, ez? Ekainako 28an beti adierazpen oso unibertsalak entzuten ditugu, badirudi herri guztietan balio dutenak, baina egoera ez da berdina herri guztietan, geroz eta txikiagoa izan, geroz eta bueno, ba, handearen mua erikin dotura gehiago izan, ba, egoerak ez berdinak dira, ez? Eta, bueno, ba, Errenteriak egindako bide hortatik, ba, bai, galdetu nahi, bueno, nahi genitzuen pixka bat, ba, bueno, zer suposatu zuen, ez? Alde batetik eta bestetik, ez ugin ez uretzate, ba, bueno, koordinatzaile bezala eta, bueno, ba, profesional ikuspuntu horretatik diagnostiko hau egitea, eta bueno, ba, ondoren Iñaki zuretzat ere ez, komunitateko partaide bezala, ze eragin izan duen herrian horrelako lanketa bat egiteak. Arkasten da? Ni azten az? Bueno, ba, guretzako ikerlari gize izugarrizko erronka izan zen, bueno, gutxi egin dira LGTB
diagnostikoak ez dira oso ohikoak, azken boladan egia da Euskal Herrian hainbat egin direla, baina Errenteriakoa nik esango nuke izan dela lehena iritik aparte, ez? Kapitalik aparte lehenengoa, ez? Ardu zentzu horretan erronka bat zen guretzako profesionalki zen hirietan gertatzen dana ez da herrietan gertatzen. Beste dinamika batzuk gertatzen dira eta hori aztertzea ezinbestekoa da. Ez zer gertatzen da edo zer esan nahi du LGTB pertsona bat izatea herri batean. Hori alde batetik eta bestetik Errenterian egitea nik uste dut guretzako opari bat izan zala. Ez? Zen badakigu Errenteria oso referentziala dela LGTB munduan, bertan Frantzisen heriotza gertatu zen eta esan genezake pues, Errenteria badela Euskal Herriko gure estonguela, ez? Orduan, hortaz, guretzako profesionalki oso erronka polita zan. Eta guardia geneukan bi gauza. Batetik, ezinbestekoa zela diagnostiko hau, LGTB komunidadeko jendearekin batera, ez bakarrik egitea, baizik eta diseinatzea, ez? Eta horregatik, gero itxingo dugu, baina gu oso argi geneukan metodologia partartzaile bat egin behar genuela, no, gu, udala eta mugimendua eta komunidade bera implikatuz. Ez zen, diagnostiko hauek bi helburu izan behar dituzte, batetik politika publikoetan inziditzea eta benetan LGTBI politikak egitea, baina bestetik oso argi geneukan ere LGTB mugimendua indartzeko, sortzeko edo artikulatzeko lagungarriak izan behar direla ere prozesu hauek. Bai. Gure nire ikuspuntutik, osea, komunitate partaide naizen einean, osea, azteko kriston errebultzioa izan dela diagnostikoa burutzea eta prozeso guztioi honetan parte hartu izena. Denetan, sentitu gehala, herritar gisa entzunak eta herri honetan partaidea ere gehala, zentzu batean. Hortzadar bandera jartzea edo adierazpen instituzionalak horiek egiteaz gain, udalak, bueno, udalak esaten dut udalak, zera herritarren gandik gertuen dagoen instituzioa, nola baite, guke interpelazio hori egin genion udalari bere momentuan aizue ba. Horrez gain zer egingo duzue gurekin, osea zein dan zuen aportazioa daramagun urte, osea 40 urte, 41 urte guzti hoien hauen ondoren, osea borroka izugarria izan degula herri honetan zuk esan dezun zurine, esan dezun bezala. Eta proposatu genien, ba, bueno, beste tokietan egindan bezala, ba, bueno, Bartzelona adibidea edo Gasteizen ere diagnostikoa ere egin zirela, eta, bueno, ba, gure herrian ere olako bat egin nahi dugu. Eta, bueno, alako batean udalak, ba, bai, venga, malanean jarriko gea, eta, bueno, zera prozesu martxan jarri za, licitazio bat, eta, bueno, aterazien, ba, Zurin eta zauek ateratziren nola baita esleituta, eta bueno, eta horiekin batera ba, prozesu guztia burutzea, ba, osea, pentsatzea nola geunden duela urte terdi bat, eta hola nola gauden ikusita, osea, kriston, garapena kriston bilakaera, osea, sentitu dugu, eta disfrutatzen nahi gehan, nola baita, inkluso pandemia, zera, orain jasan eta jasatzen nahi gehan egoera latzo honetan ere. Osea, ze aukera eman digu, benetan aurre egiteko osea, egoera latz honi, eta joe, guretzat ere opari izugarria izan da, baina oso merezitakoa, ze. Generaman, osea, hainbeste urte bakarrikan borrokan eta nola baite, osea, ez zulertu bezala eta azkenean ikustea ba, bai udalak, bai herriak nola baite egiten du aitortza bat egindako lan guzti horri, ba, izugarrizko poza da sentitzen ari gana momentu honetan, bai.
Piskate, diagnostikora urbiluta, eta hau piskate, bueno, urinen asko gustatu zait, eta horregatik igual agian kokapen bezala, ez, entzuten ari ezetekun oientzat ere, ez, diagnostiko eskura gaiago sarean, orduan, bueno, nik mendik ere azteko gonbidapena, ikusi nahi duen eta irakurri nahi duen guztiaren zat, baina asko gustatu zait egiten duen kokapena egiten duen sarrera hori, bueno, ba, itortuta, ez, ja, hainbeste letra ditugu eta plus hori ere jartzen dugu batenak barneratu behar ditugulako, ez? Bueno, bueno, kolektiboa edo konglomeratu bat geazkenen, ez? Oso oso errealitate ezberdinetatik, baino, bueno, ba, gustatu zaitez, oskizio da asmakizun ezin bestekoa izaten jarraitzen dula, ez? Etero arauetik kanpo edo mugitu gaitezken dut. Eta gero baita ere ze ondo azaltzen duen baita ere, bueno, alde batetik begirada interseksionaletik abiatzeko jarrera hori, ez? Bueno, azkenen gizonezko zuri bezala argi, ni bentzat argi dauket piramidaren goikaldean nagoela privilegioen aldetik, ez? Naiz eta bazter batean egon. Eta bestalde ere ze ondo azaltzen dezuten, ez? Bueno, ba, etero arauen mugabietatik kanpo, bueno, sexu aldetik, genero aldetik eta testira aldetik, ez? Nola, bueno, ba, ez ondo azaltzen dezuten oso modu laburrean ba, zea bia puntuzik azten zeaten, ez? Ez dakit, ba, horren inguruan, pixka bat gehiago. Bai, bueno, eratu hitza erabiltzen dugu Brigitte Basai hori lapurtzen Diego ez da gurea, baina bueno, bakizue erabiltzen dugula. Uste dugulako batzutan LGTB hitza hori ola, badirudi oso gauza gordina bat eta gia esan da fikzio bat da, baina oso lagungarria zaigun fikzio bat da. Fikzio horren barruan badaukagu amankomuneko kontu batzuk eta hori da justuki arau heterosexualatik at bizitzen garela, ez? Baina batzutan hori ere egia da itzaki modun erabili izan dela LGTB komunitate bera modu oso monokromatiko batean ikusten, ez? Eta monokromatiko horren atzean normalean dago gizon zuri gehi adin hartanekoan. Ez dago gizon beltza gehi seropositiboa, ez dago emakume lesbiana zaharra, ez badago egia da heterosexualitatetik aktagoen identitate bat, baina oso identitate monokromatikoa. Ez orduan guk esaten genuen, bale. Guazen hori estartzera, baina beti eduki behar dugu kontuan, LGTB konglomerado hori anitza dela. Eta orduan egin behar dugu ariketa bat, kontziente, eta bilatu behar ditugu justuki LGTB horren baitan daren anistazun guztia, ez? Zen bertan ikusiko dugu, batzuk, opresio zehatz batzuk pairatzen dituztela, ez da gauza bera izatie emakumea LGTB konglomerado horren barruan, edo izatea pobrea, edo izatea aberatza, lana izatea, lana ez izatea, ikasketak izatea, ez, osasunari eskubideak izatea, ez, ordu guzti horretan sakontzea guretzako ezinbestekoa zen, ez, eta hortarako interseksionalidadea erabili izan dugu, interseksionaleko metodologia batetik abiatu gara, eta gira zan da, ni pentsatzen nun, baino, eta aitortu behar dut, baino, anistazun gehiago badago horretan, ez? Hasiera batean, nik esan behar dut, ez? Zerrenda bat egin genuen, gogoratzen naiz, egon ginena lan talde batean, talde motor batean egiten zerrenda bat, ez? Eta batzutan, bueno, ba, oso modu itxusi batean egin genuen, ez? Ba, behar dugu, emakume gazte lesbiana bat, behar dugu gizon trans bat, eta badakita pixkatitzea dela, baina bueno, horrela egin genuen. Eta nire sorpresako anistazun hori baino askoz gehiago topatu genuen, ez? Eta batzutan, ariketa horiek egitea zinbestekoa da, ez? Zen oso ezberdina da batek bizitzen duna, besteak bizitzen duna baino, ez? Eta hori da justuki nik uste diagnostiko honetan ikusten duna. Bai, eta pixkate Iñaki, bueno, komunitatearen aldetik, ez, pixkara abia puntu hortatik, bueno, aldetzen ditut guk ere, zurinek esaten duen bezala, ez, hasieran abia puntua beste kontu bat zan, bueno,
osatu nahi izan gendun ekainako 28aren bueltan bideo bat, baino herriko jendearekin, ez? Azkenen beti ekainako 28 hortan bagoaz beste adierazpen unibertsal batu dara, eta bagoaz herrietatik kanpo, ez? Eta nahi gendun irudikatu, komunitatea, ordizian esan dezakegu, ez dela existitzen zerbait talde eratu bezala, ez? Existitzen dira pertsona ezberdinak. Eta, horren sorreran ere hasi ginen, eta, aipatu behar dut gaina, zaitasunak genitula bat ere trans realitatea edo herrian kokatzen, ez? Eta, zentzu hortan, itugarrizko poza eman zian deialdiarekin bakarrik, itzaldi edo, elkarrizketa honen deialdiak bakarrik, astindu ditula zenbait, eta, zedinekin ere harremanetan jarri diala, herriko errealitate batzuk, azkenean herrian bertan guretzat ikusi zinakienak, ez? Eta hori itugarrizko poza izan da. Horregatik, jakin nahiko nuke, erabat nik uste eta asumituta eta onartuta errenteriako realitatea ez dala inundik nioa Ordiziarena, baina ze suposatu zuen errenterian lanketa honekin edo astea komunitate bezala, ez? Ikusteko, elkarri ikusteko zerbaiten parte bezala. Bueno, zuk esan bezala, nola baite errenteian ja urtetan zehar komunitate antzeko zerbait sortuta zehola, komunitate nahiko esango nuke aldakorra izan da izaera edo nolabiteko zerbait, ez? Urteetan zehar garatu eta aldatu izan dana. Iritsi gira momentu batean diagnostiko bera prozesu horretan parte hartzeak eman digu aukera elkar ezagutza bat sortatzeko. Bai, belanaldeien artean, bai, egoera desberdinen artean, eta zurinek aipatzen anistasun hori ere agerian usteko, ze nik adibidez enitun ezagutzen hainbeste eman diren kasu, zuke jarri dituzun adibide horiek, ez? Eta guretzak izan da, kriston deskubrimendua, alako batean ikustea argazki orokor bat, igual pizelatuta egon daitekena, ze azken finean, laginak lortzea zaila izaten da, igual ez zara diristen nahi dezun toki guztietara, baina nola baiteko argazki orokor bat badaukagu, kasu batzuetan argazki baino haratago dana, ja radiografia bat izan daitekena, eta horrek ematen dizkigu galdera pilo, baina erantzun pilo ere, eta aurrera begirako planteamentuak, ekintzak, osea, eman digu, kriston hoja de ruta esaten den bezala aurrera begirako. Eta horre, daukagu, osea, poltsikoa gauzaz beteta eta irrikitan aurrera jarraitzeko eta aurrera ekitzeko. Bai, eta nik uste, justuki, zate, pixka kontu bat ezan aldera. Hau abiatu ginenean, niko goratzen dut, udaletik esaten ziatela, askotan. Bueno, jende asko dago, komunidad eta kolektibo oso potenteago, eta ingenuenean zerrendatzo hori, aber posible den jende guzti hortara iristea. Eta nik beti esaten dut, uste dugun baina jende heterosexual gutxiago dago, Osea, asko gea, normatik kanpo, gabiltzanak, gero itxegin dezakegu ikusgarriak garen ala ez, segurtasunez, bisibilizatu gaitezken ala ez, baina heterosexualak ez dut esango estizio garaian daudela, porque badakigu heterosexualidadea oso gogorra dela. Baina gutxitzen nahi dan errealitate bat da. Baina pentsatzen ari garen, baina jende askoz gehiago disidentzia sexual horren baitan gabiltza. Eta justukin ikustet horrelako diagnostikoak egiten dugu momentuan, igual ez dituela hainbat jende gerturatzen, baina horrelako gauzak ukitzea, ematen du aukera jendea justu erreferenteak izateko, de hecho, errenteriako diagnostikoa deitzen da erreferenteekin, ez? Egiten diogula justo jolas bat, ez? Erreferentek behar ditugula eta referente horiek ekin behar dute herrian, ez? Eta presentzia eta importantzia auki behar dute herria. Ordu, nik uste esperantza dagoela, ez? Garela, ez garela gutzi, heteroak ez garenak. Eta ordiziari begira, nik,
prozesu guztiak non parte hartzea benetazkoa den, osea, beti-beti errezten dute, oi, bazterretan dangon jende oi, izkutua, oi agerian usteko. Osea, osea, dinamika guzti horietan, beti, osea, lortzen da, jendea oi, normalean bizibilizatuta ez dagona, ba, aurkitzea eta nabarmentzea nola baitez. Eta, osea, benetan, orain aipatu dezuna, ez? Zuekin, osea, harremanetan jarrin diren, osea, bi pertsona trans horiek, eta justu, ba, lehenengo deialdi batekin. Osea, batzutan ematen du, joe, kriston errokan ditugula aurrean, eta joek zenbat lan egin behar da hau mugitzeko, eta batzutan edo zer gauz txiki batekin lotzen duzu mugitzea ba, mendi bat, ez? Eta hortan pentsatu behar dugu, gauz txiki batzukin, poliki-poliki, ba, gauza ondileak lotzen direla. Bai, bai, ni izugarrizko, bueno, izan zen, izugarrizko poza, ez? Hori bakarrik mugitzea, ez? Eta, bueno, aurrera egiteko indarra, ez? Azkenen pixkat, ni gogoz gelditu naiz baita ere, nola eratzen doan diagnostikoa pertsonen bizipenekin, ez? Eta bizipen horiek zure herriko bizipenak dela jakitza horrekin, ez? Bueno, laguntzen dute, asko lagundu dezakete bakoitzak bere bakardadean bizi dezaken prozesu hortan, herrietan, bueno, ba, oso gogorra izan daitekena eta beti erreferente horiek izatea garrantzitsua da, ez? Baina askotan beti erreferente horiek oso urrun sentitzen ditugu, ez? Eta niretzat, ni adibidez, diagnostikoa irakurri ondoren gelditzen zea gogoz, ez? Bizipen gehiago esperientzia horiek ez dakit edo nola ezagutu, ez? Ba, ematen dizutelako batez ere, bueno, neri horbizitik, baina pentsatzen dut, bueno, errenteriar bati, ez? Irakurtzea bizipen horiek bere herrian gertatzen diela eta identifikatuta sentitzea, ez? Eta errenperentzialtasun hori izatea, jo, iritzen zait, benetan oso zerbait oso eraikigarri, ez? Batez ere, ba, bueno, ba, horrelako egoera batzutan, ba, norbeak uste du lako bera batzatik dagoela, ez? Bueno, naiz eta agian ezagutu, han hemen bat edo beste bat, baina igual bai, de hecho, nik esango nuke, aipatu nuke bakarrik, ez bakarrikan diagnostikoan erreferenteak topatzea, baizik eta zu erreferentea izatea. Nik uste hori oso garrantzitsua da. Guk diagnostikoan ez ditugu izenak erabili. Bueno, ba, egondalako ere jendea esan digulako, ba, ez duela parte hartu nahi oso modu publikoan, eta inkluso ba, gune kolektiboietan ez duena parte hartu, ba, segurtasunagatik, edo igual armairuan dauelako, edo delakoa, baina bere hitza hor dago. Eta bere irakurtzen duenean bere hitza ikusten du. Eta bera dago, ez dakite, ari naiz pentsatzen demagun, ez? Mutil, trans, gazte bat, 16 urtekoa, dago mai berdinean historikoa den aktivista gay baten mailan. Eta bere esperientziak herri hortan balio berdina dute. Eta udalak egin behar dituen politika publikoak bientzat dira, ez? Ordu nik uste hori klabea dela. Eta gero, heteroa den jendea entzako ere oso herramienta baliogarria da, ez? Hau da, zuen LGTB komunidadeak bizitzen ari duna. Orduan, zuk erantzukizunak dakazuen ere, zure herria segurua den edo ez den horretan, ez? Orduan, nik usteetan ez dauela bakarrikan sujeto bati bideratuta, baizik eta sujeto azkorei, ez? Bai, bai, bai. Komunitate osoari, azken finean. Eta orain duela gutxi bizi izan degun, zera, egoera guzti honek erakutsi digu zein garrantzia duen zera, komunitate sendo bat eukitzea, ez? Eta komunitate horretan sortzen dien sare guztiak oso ondo lotuta egotea, ez? Eta horrek, osea, ikasketa ikaragarria izan da, eta gure komunitatean ere oso ikasketa, osea, potente izan da, ze ikusi izan dugu, batetik han, herriaren partagian einean, ba, joe, guk ere aportatzeko beste, osea, herriaren beste parte, ez, orotasunean, osea, eta parte hartzen degula, ez, komunitate osoan, ez,
nola baita elkarri aitortza emanez, eta joi, oso importantea da hori. Bai, eta justu eta no ekibokatzen dut, eta emate zut paso adur. Netzako Errenterian gainea, Errenterian izugarrizko lana dago elkar bizitzaren inguruan, ez bere lengo alkatea oso referentea izan zana. Ordu nik esaten hon, bale, izugarrizko referentzia badago, izugarrizko politikak egiten badia elkar bizitzan, nolatan ba, badau jende bat, bere herria, ez dana, seguru. Bere herrian ezin duela elkar bizitza seguru bat eraman, ez? Ordun, ulertu behar da LGTB politika giza eskubideen politika hoien barruan, ez? Tanetzako hori da hiperklabea, ez? Euskal Herrian posgatazka baten gauden enean, posgatazka deriotzogun horretan, gauza asko berdefinitibo ditugu eta bata da demokrazia bera eta berdintasuna bera eta zer da demokrazia? Ba, gorputz guztiak modu demokratiko eta seguru batean bizitzeko aukera izatea. Ordun, nik usteetan daukagula izugarrizko erronka herri modun, ez bakarrikan modu lokalean, baizik eta Euskal Herria bezala, ez? Ulertuta, ez? Eta ez bakarrik LGTB komunitatea, baina ni naiz pentsatzen emakumeen komunitatea, migranteen komunitatea, ez? Eta bueno, nik ustetan Errenterian hori oso ondo ulertu zutela. Bai, bai, bai. Ba, jarraituz pizkate, bueno, diagnostikoaren disekzio hortara, zortzi esparrutan edo banatuta dago pixkat azterketa, ez? Bueno, espazio publikoa, aisia, sexizioa, hizkuntza, hezkuntza, osasuna, lana eta administrazioko harremana eta parte hartze politikoa, ez? Bueno, gogea guain pixkat banan-banan, baino zurine pixkat nondik datoz esparru jenik esparrua eta, bueno, jarraian Iñaki baita ere, nik uste dut zuek ere, ez? Okerrez palimana ho, adibidez, kuntzaren esparru hori edo Errenterian sortu zan, ez? Bueno, Errenteriak zuek proposatu zen, ez? Orduan pixka jakin egun duke baita ere nola izan zan, bueno, eta ere mu hoien nundik dut, edo zertan oinarritzen dien, eta zenbat atera da ere mu hoietatik erritik zertatik. Bai, bueno, guk egin genuna zan Gasteizko eta Bartzelonako LGTB diagnostikoa adibidetzat hartu, eta bertan identifikatzen zituzten aldagai baseak hartu, alegia, mendakata puntatuta, ba, osasuna, aisialdia, espazio publikoa, lana, baina gero gu ba, geneukan intuizio bat Errenteria zela Bartzelona. De hecho, Errenteriako jende asko Bartzelonara dihoa, sexilion, ez? Orduan, esaten genuen, bueno, ba, gure realitatea eta tokiko aldagaiak sortu behar ditugu. Orduan, horrekin lan egin genuen kolektiboarekin eta argizekaten adibidez eskuntza lan egin behar zala. Eta argizekaten ere sexilioa, du hasiera batean migrazio forzatua deitu denion, gero sexilioa izatera pasa zan. Orduan, bi horiek gehitu genituen, zen behar bat zegoen horren inguruko azterketa bat egiteko. Eta gero guk ekipoa edo lantalde, ikerketa lantaldea, bueno, nahiko tematuta geunden euskararen gaia lantzearekin. Ba, genukulako intuixo bat LGTB komunitatea eta euskararen arteko zerbait basegoela eta analizatu behar genuela. Orduan, sartu genuen ere beste aldagai hori. Eta azkenik ere uste genuen beste aldagai bat sartu behar zela, eta hori zen, bueno, hau udalak bideratua du, hau udalak lideratua du. Ba, udalarekin zen olako harremana daka LGTB komunidadeak, ez? Administrazioarekin bera, nola harremantzen da? Harreman hori ostia da, ze gauzak egin daitezke, edo nola parte hartu daiteke udaleko egunerokoan, ez? Orduan beste aldagai hori ere sartu genuen. Era esan behar dugu, nahi genuela beste bat sartu, baina ziula denbora eman, baina, bueno, ez dakit, ordiziako haitzen bada, ordizian egin beharko da, eta hori zan memoria. Usten genuen oso garrantzitua zala LGTB eta memoria nola uztartzen da aztertzea, ez den olako erreferenteak genitun. Eta hau esaten dut zen, ni elkarrizketatutzen nuenean batez ere jende gaztea, ba, kapasak ziren esateko bere referenteak ziren aktivista oso famatuak Errenteriakoak, baina zituzten esagutzen pertsonalki. Eta hau netzako izan zen oso gogorra esatea, ose, Errenteria herri txiki bat da, ez? Eta zuzeus nerekin ezaten ez dutzula erreferente errealik, baina aldi berean
aktivista batzuen izenak badakizkizu, ez? Orduan, hau esin da, hemen apurketa generazional bat dago, eta apurketa hori horrekin bukatu behar da, ez? Eta nik uste, ez dakit inakizuk zeustezu, baina nik uste justuki diagnostikoa generazioko apurketa horrekin apurtu zula, bez? Bai, nola baite eta hortan gaude. Baina oso, osea, ni harritu nindut gauzetako bat da zan hori, hori jabetzea ze austura zeon, bi generazioen artekoa, ez, izugarri, zan nik enun imaginatzen ere. Eta ez dakit egia esan batzutan pentsatzen dugu zertan datzan austura hori, nola gauzatu zan, zergatikan, eta bueno, ideia batzu baditugu, ba bueno, eta historia luze iguale remontatu beharko genukela eta iguale ez da momentua, ez baino bai, nik uste austura sakon bat gertatu zen, eta gaina da austura bat memoria horretan eta austura ere teknologian, uste nola baite. Nik uste austura emanda ere nun pasatu gea analogia, ez, analogikotikan digitalizazio batera, ez? Eta nik uste hor ere egondan austura ere bi generazioen artekoa ere hortan oinarritzen da nola baitere. Orduan, nik uste transmisio, komunikazio edo jabetzaren transmisio hori ere apurtu inda nola bait. Orduan, guk ez gea jabetu horretaz, gure generazioa ja zarragoak geanok ja, ba, bueno, bizitzen dugu gure historia, eta, bueno, jakituen gean guk bizi duguna, eta generazio zarragoak transmititu digutena, ere, ze transmisiori eman da nola baita, era analogiko batean, ez, guk ezagutzen genuen moduan. Baina, generazio berriak beste, osea, harremantzeko beste joerak dazkate, beste moduak, eta hor kristo narrakala sortu da. Eta izan da oso denbora txikian, osea, bizpairu lau bost urte asko jota. Izan da oso, eta nik uste nolabait hortaz jabetzea diagnostikoak eman digu ba, aukera hoi jakiteko, jabetzeko, eta gainea eman dizkigu tresnak nolabait ekiditzeko eta harreman hoiek eta transmisio hoiek eman ahal izateko. Eta jo, kriston oparia da, benetan errepikatzen dut. Orain bizitzen ari gean ze sortu dan gero itzingo dugu pixkata sakonago, ez? Horren inguruan sortu dan lantalde berri ja eta nire inbidia ematen dit kanpotik ikustea, errenteriakoa izan behar duintzen nire bai, hor egoteko. Inkorporatu izan dien, jende oso gazte berri eta flipatzen nahi dira, ba, guk zarrago kontatzen dizkiegun ba, historioak eta bizipenak, bataitak herrian gertatutakoak, ez? Eta, bueno, da, pasada bat, osea, pasada bat, eta nik uste, hoi, ja, pixkat, serioki, instituziotikan ere nolabait bultzatu behar dugu memoria historikoan, bueno, beste esparruetan bezala LGTBI gaiekin ere ba, dokumentazio sakon bat eta hoi memoria guztioi jasotzeko eta ondo gordetzeko eta ondo transmititzeko badatzen menarbitara, ez? Bai, hori, nik hori amaierarako gordeta neukan, baino bai. Ah, bai, barkatu. Baino, benetan ondo ekarria, memoriarena ere hori da, ez? Adibidez, bizipen guzti horiek aitortzen da diagnostikoan alde batetik, ez? Bueno, ez dago lekurik jaso ditugun bizipen guzti horiek jasotzeko, ez? Eta hor... Itzein dugu Francisen kontua, adibidez, oso zabalduta dago, herritikan kanpo, Euskal Herri mailan eta kanpora ere, bai. Baina eske hemen herri hontan, osea, izan dira gertaera potente batzuk, osea, beste modutakoak, baina oso gertaera potenteak eta igual inon emanez direnak gainera, eta horiek guztiak jaso behar ditugu, eta ondo gorde, eta ondo transmititu, ez?
Eta, ba, kriston lana daukago alde horretatik, baina benetan, oza, jabeti izan behar geha, oza, daukagun potentzia lidadea. Bai, alde horretatik nik uste hori argi eta garbi, eh? Memoria historiko hortan nik uste zor diegula, eta gero ere galdu ez dadin ari hori, eh? Nik ere, bueno, bai, zuzagunak, azkenean hori potentzia batekin, eta beraiek ez kontatzen dutenen, beraiek ezagutu zituzten beraien helduago hoiek, ez? Kartzelara eramaten zituztenak, erredadak bizitzen zituztenak, dena kartzelara, hor daude kontakizun batzuk benetan bueno, gogorrak. Eta ondoren ere bai nahi asko atentzioa egiten ditena da guk uste degula, ez? Azkenekoak, bueno, ni ez naiz azkenekoa, eh? Baina datoz berriak batez ere gure LGTBI esparru hontan, ez? Punta de lanza gean hoietan, ez? Eta nik uste herri hontan bueno, atzera pauso nabarmenak ere eman diela. Donosti inguruan 80. hamarkadan bizitzen egoera kontatzen dizutenean eta gero ondoren emantzana nik beti esaten dut, ez? Ba, ote dago hiri bat munduan harrelako atzerakada bat bizi izan duna. Denak, bueno, ba, diskotekak zeuden, tabernak zeuden, ez egian, ez Intxaurrondon, ez, Kontxan bertan, eta hori dena, gero, atzera bueltatu da, ez, orduan, hor badago baitaren ikuste ikasi garrantzitsu bat. Frantzisen kasuara aipatzen zen duen inaki, eta niri orain egiten zait pentsatzen dezute, bueno, travesti bat eta Errenteriako diskoteka batean. Posible da gaur egungo diskoteka baten Errenterian, gaur egun igual, bai, baina una mar urte atzera. Travesti bat ikustea posible izango zan. Orduan, bai. Eta ni bizi izan dudet, Baina, nik uste dut, gauza, aurrera goaz, baina nik uste horretak izte gertatu zan, egon zan horrelako estanda bat, baina benetan bizi izan zala egoera bat, gero tamalez, mantendu ez dana, ez? Eta hori ere, nik uste horrere egontzian, bueno, irautzaile batzuk, eta nik uste ezagutu eta aitortzari egitea herri bakoitzean inbesteko da. Bai, bai. Eta, bueno, pixkat jarraituta, ez? Pixkat egin dezuten diagnostikoaren atalka, ez? Pixkat hasita, espazio publikotik, espazio publikoaren hausnarketa horretan, ez? Nik, baina ikortu dizuet, egiten dezute, banaketa bat bizi da Errenterian adibidez herrigunea eta periferiako auzoen artean, ez? Mostatzen dizuen txantzetan, bueno, hor bizia, momentu honetan Errenteriako periferiako auzo urrun, egiteko batean, tokatu beharko genukela, ez? Ba, baita igual, bueno, erdigune lasaiago, erosoago edo guretzako onargarriago izan daiteken hori ere, ba, gian igual hemen ez alako bere izatez. Eta, bueno, ba, zentzu hortan ere, ba, bueno, azkenen autozensuraren nola autozensuratzen ditugun gure jarrerak, ez? Horrelako eremu batzutan eta asko interesatu zait etxe bizitzaren inguruan bueno, ateratzen diren hausnarketak eta baita beti ere uste dugula sekula iritsiko ez zaigun, baino zartzaroaren inguruan, ez? Bi muturretan hautzaro nerabezaroan ez da aitortzen netero arauetik kanpo egon daiteken ezer, baina gero zartzaroan ere, naiz eta bizitza guztian iguale aktivismoan egon, horre ere badirudi, ez, desagertzen gehala, ez, bi bizitzaren bi muturretan ematen du desagertzen gehala, ez. Eta, bueno, horren inguruan nola bizi izan dezuten diagnostikoaren barruan prozesu. Bai, bueno, ni lehenik eta ben ez dakit Ordizian ez dere egongo ere zentro periferia hori ziurenik egongo bai, da. Igual ez da aina barbera izango, baina zentro periferia horiek beti daude. Beti daude zen, bueno, adioz erreterin ikusten genuen gauza bada, jende asko bere bizigunetik, kasu honetan bere auzotik, mugitzen zen beste leku batea ikusgarritasun hori. Erakusteko justuki, ez? Zen jende asko esaten zuen, ni bizi behar dut, ni izan behar nahi azke, baina ezin dut izan azke nire auzon, ez nahi zondo sentitzen, orduan albuka usora juten naiz, ez? Eta, ba, Errenterin kasun hori oso nabaria da, Errenteria handia dalako, eta orduan da, pues, zentro
modu gordinean, alegia alde zaharra eta periferia, oso periferikoak, baina ziurenik ordizin ere egongo dira horrelako topagune aske, igual ez publiko, igual ez identifikatuak, baina adibidez guri esan zuten, ez dakiz eta berna, hostia da, ez dakiz eta berna, ez da hostia. Eta hori bada zentro periferia logika bat, ez? Ziurenik zure bikotearekin edo zure amantearekin edo Tinderreko zita batekin juten bazea taberna batea, batxutara jungo zea eta beste batea ezea jungo, ez? Eta hau bada logika bat. Naiz eta bertan igual ez musukatu edo ez erakutsi, baina segurtasuna eragiten dizun leku hortara jungo zea, ez? Eta hau ere gertatuko da, hor dizi, seguro, nago, ez? Gure artean identifikatzen garelako. Hori, gertatzen da, gero guretzako etxebizitzaren kontua oso estrategikoa da, zeren etxebizitza da publiko eta pribatuaren arteko gune bat. Eskailera bera, ez da publikoa, eta ez da pribatua, ez? Orduan, bertan enteragoa da oso ondo ikusten da, eta indarkeria heterosexuala oso ondo ikusten da, ez? Batetik, etxebizitzak pentsatuak daudelako, modu urbanistiko batean, bikote heterosexual familiarentzako, ez? Gela hondikoak, edo ez daude pentsatuak heteroarauatik at gabiltzan guzti horientzat, ez? Baina geho, eta hau behin baino getagotan ateatzen zen, zure bikotearekin bizitzen batzea normalean zure lagunarekin bizitzen zea zure bizilagunentzako, eta orduan naiz eta zu bizibilizatu behin baino gehiagotan, ez zure lagunarekin bizitzen zarelaren sentsazioa. Nesken kasuan oso ageria da, osea nesken kasuan gaina, osea ezinezkoa da pentsatzea bi emakume txortan dabiltzatela bere etzean, ez imaginario heteroan hoiek bueno, zakilduna den kasunetan ziz gizona ez badago, ba orduan ez da posible, baina gizonen kasuan adibidez elkarrizketatuko batek esaten zigun, ba jende asko pentsatzen zuen nire neska hilda zegoela, ez? Minbizia aukiko zula, zen, bueno, banik altzoltxioa jartzen ditu, narropa eske egiten nun, oso mutiletxekoa nintzen, da, esaten zuen, bueno, ez da posible, ez? Ume bat, eta ez daka neskarik, baina gauza guztiak ikitu, eta esaten zuen, ez un inor pentsatzen ni marika izan nintzakela, ez? Ikusten etxe bizitzak ere oso estrategikoak direla ere udaletik pentsatzen. Zen udalak badauke gaitasuna etxe bizitza politika batxuetan. Ordun bertan ikusten zerbait egin daiteke. Topatu dugun gauza bat da ere, LGTB komunidadean baitan, esklusio egoeran dauen komunidadea, etxe bizitza lortzeko arazo handiak dituela. Ordun adibidez, agertzen zen proposamen bat zan, gizarte esen birtzuetan LGTBA, ba zinen igual diru laguntza bere situak egon behar zirela municipiotik, lokaletik, etxe bizitza eskuratzeko, ez? Zer azkenean, basuk ez dezu heteronormatibidade horretan bizitzen, eta, bueno, behar edo diskriminazio positibo bat ere jaso behar zu hori behin baino gehiagotan ateratzen zen, eta honekin bukatzen dut, zahartzaroa, nik uste hau dela el temón herrietan oso tema garrantzitsua da. Batetik, jende asko bueltatzen dalako sexiliotik bere herriera zahartzera. Ordun, ematen da prozesu bat zeinetan herritik jundiren hoiek, gero sexilioaren ingurune itzengo dugu, bueltatzen dira. Eta buelta horretan askok gogoratu behar dugu herritik heteroak izan da juntzirela. Eta guain bueltatzen dira lesbianak izaten, biak izaten, eta zahartzaroa bera da armairutik sartzen gaituen hori. Zergatik, LGTB konglomeradu horren monokromatiko logika horretan, normalean LGTB-ak gea gazteak, ez gea zarrak. Orduan, asko kontatzen ziguten, ez? Badirudi ni, ez dakitzen bat urte bete dudaretik, ja ez dakadala dezioa batetik, eta nire dezioa heteroa dela, ez? Eta gero, asko esaten ziguten, nola sartuko gea? Jungara sar etxe batea, non ez diguten errespetatuko gure identitatea, gure orientazioa, orduan. Nik uste ez, ere udaletik hori pentsatu behar degula, ez? Nola sartu daiteke LGTB komunitatea herrian modu duin batean, ez? Bai, eta gainera guain duina eta publikoa, ez? Porque askotan agertzen zen, ez? Nola sartu modu ez heterosexual batean?
diruarekin. Zuk dirua batzu, zure lau lagun LGTB-rekin, etxe bat erozi dezakezu eta etxe hori modu ez heteronormatiboan bizi, baina berriz ere interseksionalidadea, han klasea daukegakoa, ez? Eta nik uste ezin degula ordezkatu, ez? Edo priorizatu dirua duen LGTB komunidadea zentzu hortan, ez? Eta barkatu inek imostu zaitu dela. Ez, esan behar nuen, ez? Justo kasualidadez edo, ba, guain, aukere izango dugu errenteian lantzeko APOA, bueno, plan, o sea, urbanistiko, o sea, berritu behar deula, eta hasiko gea justo, ba, lehenbiziko bilerak izango ditugu datorren astetikan aurrera, o sea, eta arlo-zarlo egingo dugu, eta, bueno, badago arlo bat, nun sartzen da berdintasuna, eta LGTB gaiak ere, eta horra aukera izango dugu, ba, lantzeko, ba, diagnostikoan, ba, bueno, agerian, eta, atera diren, ba, behar guzti horiek eta proposamenak. Osea, que hortan ja lana egin daukagu. Gero esperientzi batzuk ere baditugu ja, osea, indarrean daudenak, ba, baditugu etxe bizitza komunitarioen zea eraikin bat gaztentzako direnak, baina hortan ere lantzen da beste bizitzeko beste dinamikak, ez? Orduan, nun egoten dira espazio komunitarioak, osea, gelak edo etxen, osea, egiturak desberdinak diren, horrek ematen du nolabait bizitzeko bestera batea, tetero patearkado horretatikan aldentzeko nolabait, zuk ezarri dezakezun, ja, beste pautak, beste dinamikak. Eta aurrikizu eta daukagu ere, gaur egun, osea, liburutegia den eraikina, ba, bueno, utxi geldituko da hemendik gutxia, ze liburutegia traslado bat egingo dugu beste eraikin batea, beste kultur gune batea, irekiko duguna datorren urtean, bueno, ez dakigu aurten, no, datorren urtean ikusiko dugu, baina hor, eraikin horretan egingo dugu beste esperientzie bat, gazteentzat egina dagoen gisa, baino zartzaroa edo jende helduentzakoa. Eta hor edukiko dugu aukera, ba, dinamika berriak ezartzeko eta, ba, nik uste LGTB-ko komunitateentzako eskaintzeko espazio seguru bat edo osea, aukerak izango ditugu lantzeko hori. Egia esan, osea, dana, ez, izar guztiak aidea lineatzen bideo horretan. Bai, egia da. Bai, hau. Eta sexy, eta zuke aipatzen dezuna, nik esaten dezuna, hau zuen arazoa eta periferiak eta erdiguneak zedezberdin bizigean, niretzako oso, oza, ni, harritu nindun pilo, nik sekulan ez dut bizi horrela nire herrian, oza, nik beti ba, bueno, bai erdialdean, bai auzo batean, osea, nire portaera berdina izaten da beti, nik ez dut, nien nahi sentitzen segurugo erdigunean edo periferian, niretzat berdina da. Osea, minua, nik uste ja bakoitzaren garapen pertsonalean baitan kokatzen dala, ez? Nola baite, osea, zu oso empoderatuta baldin bat zaude zure bizitan eta zure izaera, eta ez daukazu inungo arazori, bueno, principios ez baduzu ikusten pertsona araroren bat edo egoera oso berezi batea, baina bestela ni horrela bizitzen ez, baina niretzat sorpresa izan zen eta benetan oso aitortu egiten dut, ba, errealitate horiek gertatzen direla eta benetan da, eta guretzat ere sorpresa izan zen hori, ez? Bai, adiz jartzen ziguten adibide bat, ez? Bai. Batek esaten zigu behira, ni beti ikusgarritasunaren aldekoa naiz, eta bai erdialdean, bai nire zuetan, nire mutilarekin juten bat naiz, musikoatzen naiz. Baina ni adibidez erdialdean, atroitzen naiz gona bat jartzea naiz mutila izan da, baina nire osoan ez dut gona bat jarriko. Orduan, badaude hor disiplinatzeko mekanismoak deitzen diogun horiek, non naiz eta igual bai bizibilizatu, ez gea kapasak, bizibilizatze hori modu askean egiten, ez? Horren atzean, ba, indarkeria simbolikoa pairatuko dalako, ez? Hortu,
Eta ere askotan, badibidez, udalen politiketan kartelak egiten dituztenen, edo horrelako gauzak egiten dituztenen, normalan erdialdean jartzen dira askoz gehiago. Eta orduan batek esan zu, jo, eske begira, nire ausoko arraindeen dan, egongo batzen betianik LGTB kartel hori zeinetan aldezarreko taberretan beti dagoen, ba igual, hor ere sortzen du hainbat imaginario, ez? Eta batxutan periferia bietatik ahazten geha, ez? Orduan plan bereziak egitea periferietara pentsatuta, ere nik uste oso, oso garrantzitsua dela, ez? Bai, aurrekusita gendun egitea maiatzaren 17-ko ja plaka batzuk prestatuta genun ja eredua eta dana, osea, aurrekontua ja, osea, dana pres bagenun, baino koronavirusa etorri izan eta gudi kokastuzun plan guztiak eta bueno, hor dago, zain, aber noiz egin dezakegun, baino bai badaukagu plan hori egiteko asteko eraikin publiko udale eraikin publiko guztietan jartzea eta gero poliki poliki hori zabaltzea, ba beste tokietan, ba ostalaritzan edo holako tokietan. Eta gero, duela gutxi, aurkene maiatza, oza, martuaren zertzirako herriko sarrera guztietan aurre ikusitazte hon jartzea plaka batzuk, non, esaten da, herri honetan ez direla onartzen, zera, eraso jarrera eta eraso matxistarik, eta horri aukera mantzigun, oza, ba, proposamen bat usatazan LGTB maien gandik eta horri gehitu genio, ez direla onartzen ere, ez, zera, eraso homofobikorik, ez lesbik, osea, dana, ez, zerrenda guztia, eta herriko sarrera guztietan dago jarrita kartel hori, periferietan, nola baite, eh? Ordu, no, poliki-poliki ahi geha lantzen hori. Eta ordiziari begira, osea, nik bentsatzen dut, ordiziak nola baiteko ere, bere, eskualdeko hirigunea da edo herrigunea da edo eta nik uste herri txiki guzti horientzako izan leke ere exilio gunea. Orduan zuek ere aprobetxatu du behar dezuela totalmente daukatzen kokapeno horri baliatzea, ba igual toki seguruak eskainiz herrian bertan ez dakit nun izan daiteke zuek ezagutuko duzu hobeto zein herriaren egitura, zein diren taberna, kafetegik edo espazio publiko seguruenak alde horretatikan. Incluso eske batzutan ez da ezer berezirik jarri behar, igual hainbat tokietan hortzaren bandera jartzeagatik igual ja horrekin ja nahikoa da, osea, dia keinuak, erreferente txikiak badia ere, minio horiek balio dute, alako batean zuk seguro sentitzeko, osea, pentsatzeko jo, ba, herri honetan, jo buen rollo, hai, ez dakit. Eta dira, detaile txikiak batzutan. Horrekin lotuta, eta aizialdira pasatzen geanean, zurinek era ikatu dut, aizialian, askotan erresagoa izaten da, eta gala, ez? Espazio publikoa, espazio publiko segurura iritsi baino lehen, aditu du aizialdiko taberna edo eremu batzuk edo igual ematen dikutenak olako askatasun eremu txiki bat. Eta hori da, bine, garri egite zitzaidan, bakoitzak ere, bueno, daukagun adina daukagu, daukagun ibilbidea, ez? Eta zuglena izakuntzen dut zela inetik, karo, batzutan zaila egite zaigu, ez? Bueno, ba, hau zuetako maiz eta gero gure buruan ikusten ditugun horrelako autozentsura jarrerak, eh? Baina ez ditugu ikusten, ez, gure esperientziatik. Baina adibidez, hori lehen aipatzen genduna, ez, aizialdiaren kasu hortan, hori, ba, errenterian benetan, ba, zuko jaten zendutzen zu hortan, espazio hostil edo, bueno, violentoak izan daitezkenak eta errefugio espazioak izan daitezken horten, ba, nike nuke momentu honetan horrelakoren bat irudikatuko errefugio izan daiteken bat, nahiz eta erosoa egon, baino komunitate ikuspegitik horrelako bat horretzin, eta deigarri egiten zidan errenterian, bueno, identifikatzen ditutelako, nik neronek, ez, bueno, emendik eskuminak arkaitzako egin, baina badaude espazio batzuk, ez, egin izan dituzute, festak ere bai, eta bar, ez, eta beti
gehiago behar dugu, eh? Baina, igual, barrualdeko ikuspegi horretatik esaten dugu, jo, eh? Ez hauek nolak esatzen dira, ez? Badute, ez da. Aizialdi horren, ez, bueno, aizialdi horren pizkat ikuspuntetik, ez? Bi irakurketa, ez? Gauetan, ze gertatzen den gauetan eta jaietan, festetan, ez? Ze nola biderkatzen den eta nola, bueno, jarri dago, ez jaigiroan, eta, bueno, alkohola eta beste sustantzio egin ere, ba, denak ere aldatzen geha, baina nola gertatzen da, ez? Erasoen edo jatzen, bueno, eredua, eta gero izugarria zentzu baten, eta hor hor ditzin lanketa berezia bai eskatuko diguna, kirola, ez? Kirolak aizialdian nola errepikatzen ditun hetero maskulinitatearen alderdi gaitzezgarri guzti horiek, ez? Horritzen, kirolak intzugarrizko indarra. Kirolak, eta gero ez da haindeste azaldu igual zuen diagnostikoan, eta gero igual erritxikietan gehiago ematen da, pentsatzen dut errenteiaren ebai, ez? Kuadrillaren egitura, ez? Askotea. Igual ez dago islatua, baina atea da, atea. Bai, ba, kuadrillaren egiturak, etengabe, hori bai da heldia dela marmota, errepikatzen dian egitura, mutien gan, eta izugarri aldatu dian egiturak, nesken gan, berriro feminismoa bidea zabaltzen, eta emakumen alduntzen prozesua, ez? Benetan ikusten dut, ez? Aizialdian, kalean, hori, nola eredu bat, mutilien kuadriaren eredua erabat estankatuta dago, eta alderantziz, nola nesken kuadriak bilakatu dian benetan, hori bai bilakatu diala, ez, errefuzio bat, itugarria da, gaur egun nik ustez, bueno, ba, lesbianen bizibidadea dibidez igual herri maian, babestuta sentitzen dialako, ez, nesken kuadrietan, eta mutilasko ere bai, noski, ba, nesken kuadria horiek ematen dieten babesa baliatuta, ba, urrats bat ematen dutelako, ez? Orduan, bueno, interesgarrian ikuste esparru hontan edo diagnostikoan ateratako gaiak, ez dakizuek nola bai, kirolen inguruan bai esango nuke batetik bai dela oso esparru hostila, esango nuke batez ere gizonentzako, marikentzako eta transentzako, baina gaitu patu dugu ere oso subertziorako eta oso askegunea izan daitekela emakume askorentzako. Ez asko kontatu dute nola futbola praktikatzaba, bueno, futboiera deitzen den estereotipo horre maitan ere, ba, kirola izan dela askegune bat justuki feminidade normatibo horiatik ere ies egiteko, ez? Orduan zentzu horretan ere askegunera. Baina egia da, nik uste dut izugarrizko lan egin behar dela, ba, federazio, kirol federazioekin, da han, bueno, ezinbestekoa dela formazioa, ez? Bai ikusi dugu, han ez dagoela arrakala, generazio arrakala, baizik eta birproduzitzen dela genero, osea, generazio batetik bestera, eta niri hau asko kezkatzen da. Ozen, beste batzutan, bai ikusi dugu, adibidez lan esparruan edo hezkuntza esparruan aldaketak juten direla, baina kirola orain dino, bada, kirol kolektiboa bada orain dino oso esparru hostila LGTB komunidadentzako, transen komunidadentzako batez ere, ez? Oin dino oso modu binarioan ulertzen dalako ere kirol federatua eta nik ustetan ere lan asko in behar dela. Eta gero kuadrien kontua egia da, askoatea dela oso elementu errepresibo, badirudi orain ni naizela superbaikorra, baina ez. Baina aldiberen ere agertzen den gauza bat da LGTB inguruan ere sortzen direla kuadrilla propioak, ez? Gure heteroak, heterosexualak ez dauden kuadrilla horiek eta horiek ere direla ez bakarrikan kuadrilla baizik eta bizitza egiteko esparru kolektibo bat, ez? Eta zentzu horretan oso interesgarria da. Baina errenterin zentzu horretan ateradan gauza bat da aizialdean batez ere maskulinidadearekin lan egin behar dela, arazo handia dauela heteroseksualidadearekin, gizonazko, eta hau niri asko kezkatzen nau,
eraso homofoak pairatu izan dituzte beste gizon heteroengan, hau oso ohikoa izanen da. Emakume asko kontatu digute, ba, ez direla eroso sentitu bere lagun hetero neskekin, baina ez dutela erasoa pairatu, baina gizonen kazutan, bai pairatu izan dute, ez, eraso homofoak, juergetan beste gizon hetero ninguen. Eta hori, zer ikusi handia daka maskulinidade normatibo horren eraikuntzarekin, ez? Orduan nik ustetan izugarrizko erronka deula bai udaletik eta bueno, feminismotik nola ez, baina nik bai ustete berdintasun zaietatik eta justuki hori lantzeko batetik nola ez erasoierekitzeko, baina bestetik nik sinesten dut jende edo gizon hetero normatibo askoiek benetan dakatena atxean da izugarrizko dezio homosexuala, ez, reprimitua, orduan horretan lantzen badegu justuki, ez, zen asko kontatzen ziguten zenbat eta zenbat ligatzen duten heteroekin laukopa eta gero, edo asko kontatzen duten nola errenteriako beste batzuekin ligatzen omen zuten Donostin, ez, baina errenterin ez hetero askoekin, edo Bartzelonan, batek kontatzen zigun nik ustez errenteriako edo Euskaldun gehiorekin txortan egin dudala Bartzelonan, Euskal Herrin baino, ez? Eta hau zer ikusi handia dauke gure indiosinkrazia, kuadriako indiosinkrazia horrekin, eta ikusi horrekin ere landu behar degula beste eredu batzuk. Bai, ze azken finean nik uste gaina da gai, osea, zeharka atrabesatzen duena, osea, hoi agerian dauden arazo guztia hauek, bai kirolan, bai kuadrillatan, azken finean da maskulinitatearen ez kontzeptu hori nola aldatu behar degun, ze referentzia berriak bilatu behar ditugu, ze maskulinitate berri horreta zertaz ari gean, eta nik uste toi aipatzen dezun bezala zurine boi instituzioak udalak eta bueno, adituen eskuta, osea, daukagun erronka izugarria da bilatzeko. Bai, hezkuntza aldetikan, formakuntza, bueno, daukagu interbentziorako, ba, kristo lana honetan, osea, benetan potoloa da. Eta bestetik hoi aipatzen dezula, hoi kirolen asuntuan neskentzako izan daitezken osa kirolak nolabait aisialdirako eta gune libre nolabait, ez? Eta jo, adibide gisa, guain gertatzen nahi zaiguna herrian, ez dakit ezagutzen dezuen hemen futbol talde famatu herrikoa da Turina, orduan Turineko nesken taldean, ba, obaintxe bertan sortu berri diren lau trans gazteak. Osa, neskak omen zirenak, baino gizonak direnak, edo mutilak direnak, eta, osa, obaintxe bertan gertatzen nahi da hori, eh? Eta izugarrizko, osa, guretzat izan da, ba, izugarrizko, ba, sorpresa, eta bertan, osea, ikustea, herrian bertan olako gauza gertatzen nahi direnak, osea. Izugarria. Eta kuadrillen kontuarekin, ba, bai, nik uste kuadrillen eragina izugarri izaten dela, baina nik uste kuadrillen bilakaera bat ere sortatu dela, ze hasieran kuadrillako soitziak izaten ziren, baina momentu, osea, nik uste orain dago, nolabait, osea, kuadrillak oso likidoak direla nolabait, eta eztia initziak, nire, osea, nik ikusten dudan, osea, nire ikuspuntu. Nik ez dakit bat natorren, baina... Ba. Nik esango nuke, igual, bueno, likidoak baino paraleloan sortzen diala, igual, beste kuadrilla eta beste talde batzuk. Ez egia da, igual, garai batean, ez kuadrilla bakarrik zala erreferente bakarra, eta askotan igual, bueno, mantendu dezakezu zure betiko kuadrillari, baino sortzen dituzu beste paralelo batzuk. Hori pixkat eta horren lotura igual egingo dut exilioaren gaiarekin,
bueno, hitza bera ederra, bueno, kontzeptua ez da bat ere ederra, baino hitza ederra da oso modu grafikoan adierazten dulako, esan nahia, bueno, agian nik uste dut betoa azalduko zenukela igual Turinek zer esan nahi duen, baino sexilio azkenean sexilio kamuflatua gaina ematen dira eman dira gure bizitzan, ez? Ikastera zenbatek ez dugu alde egin gure herrietatik, ez? Ikastera egin duazen ofizialki, baina hori izan, bueno, ba, iesaldi, benetako iesaldi kamuflatu bat, ez? Ba, igual, ja jasanetik nazan ingurune herri bateko ingurune batean, ez? Ba, ezartzen nuen, ofizial bat entzat, donostira bizitzen jutea, da sexilio bat. Eta kasu batetan sexilio zoragarri bat izan zitekeena. Eta hor ere, era berean ere ze dikotomia sortzen da, ze jende asko, gu, no, adibidez ordiziatik ies egiten egon gaitezke, errenteriatik, baino jende asko hor ere, zentu batean, errenteriakin, bueno, asko identifikatzen geha, ordiziak porzentualki, honeko amagos, honeko emezortzi, populazioaren porcentaje hori etorkina da. Eta nola guk alde egin nahi degun esparru hauek bilakatzen dira beraien jatorrietan halako jazarpenak jasatzen dituztenentzat benetan gure herri hauek bilakatzen dira baita ere eta hori bai da sexilio forzatu eta gogor bat. Ez horren inguruan intersekzionalitate horren baitan, ez da nola irakurketa ezberdinak ematen dian gure horrean. Eta, bueno, eta gero aipatzen dian bi horiek ez badaude sexilio batzuk, bueno, ba, betirako, ez, dianak, oizango dianak, eta horren atzean tamalez izugarrizko bizipen, bueno, ba, trafikoa dago dielako, nik uste dut, ez, alako izugarrizko nere bizitzatik eta nere hori menetik urte horiek ezabatu behar ditut, ez, alako mina egindetako, eta gero badago baita ere, bueno, ba, igual sexilio horrek emandako indarragatik edo alduntze prozesogatik edo garapenagatik, ez, bueno, itzulera, ez, herrira itzulera. Bueno, eta itzulera ere gaine igual aktivismotik, ez? Esan, bueno, ni nere herria itzuliko naiz. Zorionez badaukate momentu honetan lehen ez nitun bueno, tresnak, badaukate igual izaera nortasuna nere bueno, ba nere eskubideak defendatzeko, ez? Eta itzulera ze garrantzia duten itzulera horiek, ez? Zentu batean kuadriletara itzultzea, aipatu ditugun kuadrila itxi horietara itzultzea eta erreferentziak sortzea, ez? Ez dela herrietan, niri pasatzen zain dere kuadrilan askotan pentsatzen dut, gertatuko litzateke ume guzti, seme alaba guzti hauekin, beraien bizitzen ez balute eukiko erreferente ezberdin bat, ez? Erreferenteak beti berdinak izaten jarraitzen dute, ez? Orduan, bueno, horren inguruan ze atera da, ze ikusi dut. Ba, bira, nik zet sexilioaren gaia justuki herrietan lantzeko birik potoloena dala, ez? Hiriekin alderatuta hor dauelako muina. Horretan fune hainbat prozesu eman dira. Horretatik kanpora joaten da jendea eta bestea horretara etortzen dana. Orduan, sexilioa askotan ematen da modu kostiente, baina baita inkostiente baten, ez? Alegia, ba, topatu indegu jendea oso argi zekiela jun behar zala erritik aski izatera. Eta juten zan Donostira, demagun, edo juten zan Parisa, edo juten zan Hendaiara, ez? Baina, topatu indegu jende asko, juten zala erritik jakinda zerbait gaizki zihola, baina kanpora llegatu arte, ez zulea esagutzen benetan, gaizki zihon hori izala, normalidadea ezin zula soportatu, ez? Orduan, egonda jendea, etero izan da jundala herritik. Eta buelta oso gorra da, ez? Entzun juntzinen etero, eta ez da bueltatzen etero, edo zu juntzinen zisa izaten, eta trans bueltatzen da, ez? Eta orduan, ean izugarrizko kontua sortzen da. Orduan, hori da, topatu dugun prozesu bat, topatu dugun beste gauza bat da, bueno, zen olako harremana dakan jendea, oza, jundan jendea herriarekin, ez? Eta bi prozesu sortzen dira. Batetik, eta niri hau handia maten dit, baina herritik esebez jakin nahi duen jendearen errealitatea, guk ikusketatu intzen dugu jende bat, hori gaina, eskatu digu mesez da favorez bere izena zizatea, aizumenik ez emotia, herria, orain inoz da, leku segurua, eta nik uste den, han ere udalean
lanketa bat egin daiteke, ez? Erreparazio lanketa bat, ez? Espertsonalki, baina bai sozialki, ez? Herriak espulsatu indu jendea. Eta horrela da. Eta nik uste dut horrela jarri behar dela, ez? Eta gero bueltatzen den jendearen prozesua ere ematen dela eta nola bueltatzen da jendea eta anzua duroz ondo esan duzu, ez? Jende asko aktivismotik da, indartuta, igual ez bizitza, baina bai vinculazio moko bat mantentzen du herriarekin edo igual ez dakit, ez? Ba, aurkezten da eta ni ordiziarra naiz eta ez? Ba, narrotasun kontu hori berreskuratzen da, ez? Oso interesgarria denan erreferentzia sortzen da, ez? Hemen dago hirugarren dimentsio bat da herritik junez den jendearekin, ez? Eta asko eta da errenteriako diagnostikoan herrian mantendu zen jendea modu bisiblean nola emandu bere bizitza jende guztia jun denean, ez? Eta nola remantzen da bultatzen den jende horrekin, ez? Eta batek adibidez esaten zian, ez? Ba, ni min sentipena dut, ez? Nos habéis dejado solo sentzazio hori, ez? Nik hemen egon naiz erresistitzen eta zuek etortzen zeate ekainako 28 omenaldira, ez? Ez zuten esaten modu mingarri batean, baina horren atzean zegoena zan, justuki memorialak bat egin behar dala, ez? Eta sanazio, eta rekonozimendu lanketa bat egin behar dala, ez? Eta sexilioarekin bukatzeko nik uste torrere badagoela hirugarren bat, eta oso interesgarria da, eta interseksionalea etiko sondolan egin teguta da. Gure herrietara etortzen den jendea justuki LGTB izateagatik bere herrietatik ies egin du lako, bere bizitza bera arriskuan dauelako, ez? Migranteak direnak, askotan eta oso garrantzitsua da esatea legea ez die errefusiatu modun aitortzen, ez? Oin dino, LGTB izateagatik pairatzen den indarkeria ez da modu politiko bat denular. Errenterin zaten du, leku batetik etorriko baste marika bat, bera alde intzula bere erritik marika izateagatik, bere bizitzare izuen dago, zegoela kompainamen, era irregularrean zegoen eta oso era zarrean, eta migaletzen nionean, ez? Baina ez dakazu errefusiatu estatua eta bak izaten zian. Ez, pardun, nik pentsatzen nuz. Eta zer egin jaiteke, eta bak izaten zian, ba, udalak, aitortu nuen banu, edo, bat, emango behar bat zian, nik eben geratuko nintzen, ez? Ordun, nik uste ateren, udalak zerbait egin ezak. Badago lege bat, zerritarren legea, oso lege arrasista dela, baina ere, hor zirrikitu batzuk daude, eta benetan harrera herriak bagea, guazen izatera harrera herriak. Ez bat, izaten zian, adibidez, elkarrizketatu genuen emakume trans, Hondurazeko emakume trans bat, errenterian bizi izan zena, errenteriatik lehen zuen, dirua, eta berak izaten zian, ez? Zenbat, ze garrantzitsua izango zen, adibidez, barentzako, errenteriara llegatu eta udalak harrera bat egitea, ez? Harrera ofizial bat egitea eta esatea, ez? Bezegira, zuk zure herritik kunintzara, baina herri honetan zure lekua dago, ez? Eta herri honetan zutan zaizateatik ezea diskriminatua izango, behintzat modu administratioa artean, ez? Baina dira zenakume honekin itzaitzen egonean eta komunidade berari kontuzten genean konzola komunidadea zuen esagutzen emakume hau, eta nik zaten behira, ez? Denolako aliantzak sortu daitezke hemen, ez? Bidez ordizianan badakazue migrante nahikotzok, ni ziur nago horretan LGTB jende asko egongo dela, bai bere bizitzagatik alde indula eta arrisko dagoelako, edo sextilioa induelako, ez? Nik uste hori ere izugarrizko lankit interesgarria izan daitek la udaletatik. Euskararekin adibidez eta honekin bukatzen dut ziguten asko, ez? Migrantea LGTB asko esaten ziguten jo eske niona etorri eta diru laguntzak euskara ikasteko ezakat bateak ezakadalako edo errolda egiteko kapazitatea da ezakadalako. Ordunan ere adibidez neurri batzuk hartu daitezke, ez? Eta euskara klaseak doainikoak izan behar dira, naiz eta errola kapazitatea izan.
Bai, bai. Bai, eta hoi diagnostikoan ateraziren ekintzen artean hoi guztiak jasota daude eta hoi oso jakitun gean udaletxean, osea que lan hildo izugarrio dago sexilioari aurre egiteko nolabait. Bai, kanpora jun direnen zat eta bai ona etortzen direnak babes bila, ez izugarrizko eta oso lan potentea horrean daukaguna. Nik uste tazteko, aitortza egiteko, bai, Francisen garaian, jun ziren guzti hoiei eta gaina, osea, minduta edo herriak botata, jun ziren guzti hoiei, aitortza egitea, nola baite, askotan pentsatu dugu nola egin, ja, ideia bat badaukagu, nola gauzatu. Nola baiteko, oso zaila izango litzake banan-banan jutea, baino nik uste referente bat bilatuta izaleke modu bat aitortza orokor bat edo inklusibo bat egitea, ez? Eta hortan ja ideia bat badaukagu. Hoi batetik eta bestetik bigarrenez, boi kanpotikan datorren jende guzti hoi, hoi, babes bila datozen guzti horiei, batetik harrera on bat egikea eta balibidea jartzea, nola baita ekiditzeko beste esparruetan jasotzen ez diren tresnak edo baliabideak nola baita estaltzeko edo kubritzeko, bai, oso erronka, baina beste guztiak bezala, osea, eta orain gauden... Badago ere hirugarren erronka bat, eta da justuki sexilio hori, sexilio horren beharra gazteak esentitzea, ez? Zein nino, hoi nino, ni zuek baino askoz gazteagoa naz, ni sexilio egin dut, hiri batekoa naiz, ez? Eta hoi nino, ni baino gazteagoa den jende asko sexilioa egiten da, ez? Ordu nik usaten, anere izugarrizko erronka bakagula, zen jendea juten da, eta beste esperientza bizitzeko, baizik eta itotzen garelako, eta nik uste klabea da, dela hau, ez dela juten herritik, beste bizitzen nahi ez lako, txortan egin ez lako, esakitzen bat mila jendeakin, baizik eta itotzen zarelako, ez? Eta hau da oso klabea, osea, gure azkarazuna ezin da mugatu, eta udalak badauke lan asko. Ba. Eta gero, komunitate indartze horrek ere nolabait ekiditzen du itotze momentu horiek. Arnazguneak sortzen dira, ez? Komunitate horren inguruan. Naiz eta igual espazioak ez eukiz, igual momentu enten ez dago tabernarikan, ez dago espazio, ez irudikatzen degun espazio, ozea, konbentzional horietako bat, baina nik uste komunitatea baldin badago eta gerian baldin badago eta bizibilizatuta baldin badago ekiditzen duzu nola baita kanpora juteko edo grinoiek edo beharroiek. Eta erabiltzea, sexilioa ito larri horrek eragindakoan ikintzen bai izan behar ekiditeko zerbait, baina herri baten ikuspegitik begiratuta sexilioa ere erabiltzea modu positibo batean erakarriz berriro bueltan, ez? Joan direnek, erakarriz ziur, beti nik uste eta askatasuna eskubideak eta normalean gehiago etortzen zaizkigula, ez? Hirietatik pixkate landearen mura izaten da norabidea eta ez alderantzik. Ez orduan, erronka handia nik uste baita dagoela, joan zineten baino itzuli, ez? Ditugu aukerak sortuko ditugu, ez naiz eta pixkanaka izan batzuen presentzia eta ekarpena ez zertatzeko, ez? Bueltatuko nahi, aipatu duzu zurin, euskera, zagertatzen da hizkuntzarekin, zagertatzen da gure herri honetan, daukagune, daukagari berezi horrekin, eta benetan egia da, igual, irakurri arte, gehala oso konstiente, diagnostikoan azaltzen da, ez? Euskaldunaren irudi mitifikatu eta utopiko horrekin, ez? Euskalduna heteroa da, euskaldun heto-hetoa da, supermaskulinoa, heteroa, eta ia pelotaria beti, ez? Esan nahi dut, horrein ematen du txantxa bat dala, baina imaginari hori hor dago,
eta indarra asko dauka, eh? Eta gehiago igual bueno, ba gure bezalako eremu euskaldun baten, ez? Eta herri txikietan eta non era bat noski estereotipo guztietatik aparte dagoen mutil edo neska bati, ez? Bere euskalduntasun petopetorretan sekula etzaion aitortzen edo ez da onargarria bezala, ez nola, ez duzu ematen, ez? Horren inguruan zera da, ez? Bueno, hizkuntzak eta gehiago hizkuntzak eta nortasunak dakarren konstrukto guzti horrekin, ez? Bai, justuki, bueno, euskararen gaia egia da bakarrik lantzen dela Renteriako diagnostikon, bueno, gu seguru belarri jarri ginen honekin intuizio hori geneukalako eta justuki hori tokatu da. Esan beharra dago, neri asko harritu ninduela, zen honi nator erdaldun batetik, ez? Eta euskaldun du naiz ja gaztea nintzenen da ni adibidez Errenteriako diagnostikoa egiten hasi nintzenean pentsatzen nun ere hizkuntza behikularra izango zala euskara. Eta esaguratua da zeren gehiengo elkarrizketa gaztelaniaz egin dira holan ez dutelako jendea naiz eta ama hizkuntza euskara da. Bueno, hau ez berria hau dauka zer ikusia euskararen egoerarekin, ez da LGTB komunitatearen gauza da, baizik eta gure gizartearen oza, baina egia da existitzen dela armairu linguistikoa ditzen den hori Imanoleren Minlerrek ere diagnostikoan berak itzoik esan zigun, ez? Eta horretan gertatzen da gauza bat, batetik, ez dagoela argot bat euskaraz LGTB komunitatearentzako. Zentzu horretan adibidez ateratzen zen proposamen bat zan, udalak egiteko ba, liburuzka bat argot horrekin euskaltegietara bideratzea, liburutegietara bideratzea, nola ligatu euskaraz LGTB komunitate barruan, nola esaten da dar por culo, nola esaten da horrelako gauzak askotan gazteleratzen ditugula, naiz eta euskaraz hitz egiten, baina goazen argot hori sortzera hori bat. Beste prozesu bat azu kontatu dezuna, ez? Gure iruditegi, euskal iruditegi normatibo horretan gehiago goierrin, normalean euskaldunikoa da gizona, da nekaxaria, eta da heteroa. Orduan, oso modu iaia inkonsziente batean, LGTB komunitate barruan, norma horrekin hausteko, norma horrekin apurtzeko, bikulatzen den hizkuntza gaztelania da. Naiz eta askotan, horiek euskaldunak izan, ez? Batzuk esaten ziguten, ez? Bueno, nik erabiltzen dut gaztelania zen, eske sino pentsatuko dut ezkoa naizela, ez? Eta hau emoten da. Batez ere gizonen kasuan. Emakumeen kasuan, lesbianan eta bisexualen kasuan, ez asko, ikusten mugimendu feministak azken boladan izugarrizko lanketa bat egin duelako euskara eta feminismoaren inguruan, ez? Orduan, lesbianen gunean, bisexualen, emakume bisexualen gunean, justuki hau landu denez, ba, bertitu du egoera, ez? Eta ere, hirugarren prozesu bat ateatzen zen, batez ere gazte komunidadean, amaizkuntza euskara zutenak, eta hori kontatzen ziguten, ez? Gaztelania izan zela haientzako, ba, justuki, ba, familian norma hori hausteko hizkuntza, ez? Amarekin euskara hitz egiten duen enean, eta amak disiplinatzen nauen enean, eta heteroseksualidadean, ba, nire modua heteroseksualidadeekin, ba, da gaztelania erabiltzea, baina kao, gaztelania privilegiaduna da, eta oprimitua oprimitzen duen hizkuntza. Ordu nik ustutan izugarrizko aliantza polita dagoela justu disidentea sexuala eta euskararen artean. Eta nik ustut hori esplotatu behar degula eta pedagogia handia egin behar degula asaltzen, zen badirudi, eta hau, adibidez, hori eta marika bat esaten dian, ez? Ni genderren zartzen naiz eta lehenengo hitza normalean gaztelaniaz egiten dut. Ez? Ematen dualako, ja, poretzo bestearekin gaztelaniaz egin behar dudala, orduan oso gutxitan ligatzen dut euskaraz, ez? Orduan, bueno, ba, nik uste hemen arazo bat dakagula LGTB komunidadean, ez? Porque bueno, eta nik berizatut zortan egin behar dugu gehi euskaraz. Bai. Eta,
Autu bat egin dugu gure artean eta LGTBI mailaren hizkuntza behikularra da euskara da. Osea, egiten dugu bilera guztietan saiatzen gera, osea, eguneko egunean ez bada, baina gehienetan bai. Eta hori izugarrizko zaintza, gure arteko zaintza ere egiten dugu, ze bat, igual batzuk ez dute menderatzen egin beste, baina, bueno, egiten dugu itzulpen gintzak, eta, bueno, gure artean izugarrizko zaintza egiten alde horretatik. Eta bai, egia esan diagnostikoa egiteakoan, ba, Imanol Minarrek ere, hola behin bultzatu zuen hori euskararen aldagaia sartzea, eta irudikatzen genula nola baita hor bat zeolan talka bat, ez? Etero aragua ere hor sartuta zeolan nola baita. Eta ba, asmatu zan, erabat, eman duen emaitza izugarrizkoa da. Eta, jo, nik igual gogoratzeet, bere momentuan Xabi Paya proposatzen zuen noka erabiltzea gure artean, nola baita ikiditzeko, ozea, argot edo jerga horren falta, ez? Eta jakindaren noka dezagertzen esate dute, ozea, beti ika ja gutxi erabiltzen da, baina ika erabiltzen denean beti toka erabiltzen da, ez? Noka. Nola baita bultzatzen da, nik uste prozesu batean nahiko matxista izan daitekena, ez, nola baita. Orduan, igual, gure artean LGTBI komunitate euskaldunak bultzatzen baldin badegu, noka erabiltzea kasu guztietan, berdin du norekin daizean, izan leke nola baita prestigiatzeko gure artean hizkuntza, ez, euskara hizkuntza gisa, ez. Ni botatzen dut. Gaztelera ikinatzen du lako, azkotan igual kanpotitik daulertzen, baina izkuntaren erabiera subertxibo bat, eta generoaren erabiera subertxibo bat, eta ingabe inpozatzen diguten horri bolikaren, eta beste modu batean eta humorez erabiltzeko aukera hori. Erak, ikanoarekin ikastere bai eman dezake aukera hori, nahiz eta zeunera bitzen, ez? Bueno, euskaren kontzarekin ere gertatzen den prozesu bat da, eta LGTB komunidadekin asko kontatzen ziaten eri, ez? Eta nik, Cecilioa indudan enean, nire lehenengo praktika seksualak ez normatiboak, edo gehiengoak gaztelaniaz, ingelesez eta frantzesez izan dira, euskal herritik kanpo egin ditu dalako, ez? Orduan, beak, jende asko zaten zian, ez? Justuki gure herriak askak sentitzen bai jugu, eta gure herriak seguruak sentitzen bai jugu, igual gure lehenengo praktika ez normatiboak gure herrietan izango dira, eta orduan euskaran izateko aukera dago, ez? Baina batzuk esaten diaten, ez? Ke, kao, nik txortan egin dut katalanaz lehenengo aldiz, adibidez, Katalunian nengoelako. Ez, orduan, sexilioarekin zerikusia handia duke, bebai, nire kasua Holanda, nire lehenengo praktika ez normatiboak Latinoamerikan ez ziren eta ez Euskal Herrian, ez, orduan, hori ere sexilioarekin zerikusia handia duke. Bai, minu gelditu behan sexilio egin ez begun. Aguantatu ez denak. Aukera izan dugu, noizean behin bada ere, ba, txortan egitea euskeraz eta osea, benetan esperientzia oso aberrezgarria da. Oso aberrezgarria da. Romantizatu barik, ez batek esaten zian, ez batetan. Ez, baina, izkera aldetikan ere, osea, aukera izugarria mate dizu berriak ikasteko. Osea, eta praktikak. Bai, bai, lagun batek esaten zian, elkarrezketatu nuenean esaten zian, ez badirudi existitzen dela estereotipo bat, ba, gaztelainaz, osa, indar eta gogor txortan egin nahi behazdu, gaztelainaz egin behar duzu, eta goxo eta oso behin nila lan egin behar duzu, txortan egin behar duzu, eta egin behar duzu, hori hauzi behar da, apurtu behar da, ez? Apurtu behar da, bat. Oso gogor txortan egin daitek euskaraz, bere semea egin daiteke euskara, eta praktika oso gorrak egin daitezke, ez? Eta ez bakarrik itz goxoak esan daitezke, baizik eta bai, itz oso sikinak eta oso gogorrak ere erabilitzatkegu euskaraz. Eta autogia egingo dugu, ez? Txortan egin behar da gehiago, heteronormatibatik. At, eta gaina euskaraz. Eta esaten dezuna, Grinderren adibidea edo, sare sozial horietan erabilera, nik
Osea, nik esango nuke euskara dexente erabiltzen dela, eh? Ligatzeko, osea, aplikatze dietan. No. Osea, uste, nik uste te dexente erabiltzea. A ver, justo dexente... horren inguruan, grindarren inguruan, ateatzen den diagnostikoan adibidez, asko ere erabilagoak dira horrelako plataformak homosexualen artean, lesbianen eta bisexualen artean, baino hori Holanda, baina kezka bat ateatzen zan, eta zan, nolatan horrelako aplikazioak kendu izan dituzte LGTB gune seguroiek, ez? Asko kesaten ziguten, ez? Bueno, leno, ba zeuden gune batzuk, non sujuten zinen, su bezalako jendea topatxa. Oain asko mertantilizatuago dago ligatzea, eta orduan aplikazio batean sartzen zea, eta txortan egiteko geratzen zea. Bere onurak ditu eta bere gauza txarrak ditu. Eta udalarekin zer ikusi dakana, ere sortzen da turisti guneak. Ez hauek dira gune batzuk, non txortan egiteko geratzen dira. Orduan, horeretan adibidez, horrelako, bueno, horretatik kanpo, horrelako gune batzuk, zeuden, edo egon ziren, ez dakit orain dauden, bueno, diagnostikoa egin genuenean, bueno, eguneretzen bat zegoen, ez? Eta normalean gune hauek puntu ilunak izaten dira, alegia, puntu arriskutzak, ez dago iluminaziorik, ez daude papelerarik, eta arduan adibidez ateratzen zen proposamen simple bat zen paperak egoti, eh? Udalak horrelako lekuetan paperea jartzea, kondoia lurrean ez duzteko. Eta zergatik ez dira jartzen, ba, udala bera horrelako guneak estigmatizatzen dituelako, ez? Eta ulertzen dituelako gune horiek oso, ba, ez da gindola zan, ez? Ba, gunetz itxiak, seksua etxean egin behar dela, intimidadean, eta normalizatzen badugu horrelako guneak existitzen direla, gune askeak direla, plazenteroak direla, eta desiragarriak direla, orduan, goazen gune horiek kudeatzera, eta oso simple bat, ez, papelera jartzea, adibidez. Bai, edo kondoi makina bat, edo, bai. Bai, hori da. Bueno, jauzi ingo dugu. Ez dakit ordizian horrelako gunerik dauen, baina seguramente ez badago sortu da. Igual egon gota, nik utzut ez dago, tu, ordizian. Bai, eta inguruan bai, baina hori nire, claro, horre aipatzen da, ez, arrakala digitala aipatzen dugu, eta arrakala digitala belaunaldi artean ere manda, ez. Eta, bueno, ba, aurrerago belaunaldi horiek nola baite aplikazio berri hauetara eta adaptazioa egin ez dutenak ere askotan esaten dute, ez? Ezakit guztiz desagertu dien, baino edo desagertzea daudela, ez? Zera bat kalea galdu dala, ez? Eta, bueno, nik uste hori horre, ba, bueno, hori errealitate bat dala. Salto ingo dut, demoran aurrera goaz, oso interesgarri doa gauza, eta, bueno, momentuz ez dugu moztuko, baina, bueno, ez punta iritsu zaiterako gai bueno, oso potoloa, ez? Guke aipatu dugun hizkuntzarekin euskararekin lortutako ideologia idealizatu hortan, guk adibidez, aurtengo ekainako 28ko adierazpenean sartu genitun bi aldagai ordizian sartu genitunak, ez? Bat zan, izaera euskaldun idiliko konservadore hori aintzat hartzea behingoz, eta aitortzea ordizin oraindik naiz eta gu herri bat izan, landa ere murik apenas ez daukana, baina landa ere moan kokatzen geharako, gure hemen, gure pentsamolde hori oraindik orokorrean oso lotuta dagola, euskaldu nire idealizatu hortara, eta hortik abiatu behar gehala. Eta bigarren azan, eta hor gainea kompromiso hartzen genuen hezkuntzan inguruan. Hezkuntzan, bueno, aipatzen da, ez duk aipatzen zen duen, nik uste, aurrera ikusetak eman diela, baina nik uste dut horre ere kuadriekin gertatzen den bezala, bat ere aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan, etengabe egiten den ereduak erraiten gula. Eta oso alako kabintzen eman diela hortan, familia heteronormatiboa, aita, ama, bikoteak ere, nik uste dut horre hezkuntzan daukagula, izugarrizko erronka, eta gero ematen dien LGTBI izateagatik gazten erabete jasaten dituzten jazarpen egoerak, bullying egoera horietan,
guk ere bai planteatzen deguna da, nik kanpotik ikusten duten sensazioa, eta izugarri izan zen, nahi da bizpairurte, bueno, ba, jakitea, bueno, ba, gazte batek, mutik gazte batek, eskola zaldatu behar izan zuen. Jasotzen jazartzen agatik. Eta ez zan ia ezer gertatu horren inguruan. Nik uste, ikastetxe korokorrean, salbuespenak salbuespen, ez dituzela bat ere ondo kudeatzen prozesu hauek, ez diala, noski, ez dia erosoa, eta ez dia erresa, baina gukor bai proposatzen deguna, nik uste, dudala, bai jarri behar dala erdian, eta ezin diala izan horrelako jazarpen eta bulin egoera batzuk, ezin ditugula utzi ikastetxeak bere baitan arazo interna bat izango balitz bezala kudeatzeko. Gukor saiak gustatuko litzaiguke saiakera bat izatea, eta bai pertsona hauek zuzenean, gazte hauek edo beraien familiak aukera izatea udalera jotzeko. Eta udala izatea bitartekari bat, bueno, ba ikastetxeari belarritik tiratzeko, ez? Bitartekari neutral bat. Eta azkenean, bueno, ba, trapuak etxean garbitze hori askotan badakigu nola egiten da. Eta ez dira oso ondo garbitzen. Egiten dira, bota. Orduan hor, horren inguruan ez dakitzuek ze ikusi dezuten, baina nik benetan ikusten dut nahiko, bueno, haserre eta harridurarekin hori ez ze gutxi aldatu dan, ze azkenean horrek ekartzen du gero poliki-poliki errepikatzea behin eta berriro leheno aipatzen genituen eskema horiek. Zentzat oso deigarria da lagun batek deitzea, ez, egun baten da esatea deitu dit, nire alabaren irakasleak deitu dit, eta eurreko zitun sei urte dakit izan zitun, gutxiago. Eta harri duraz, ez, banola bere alaba, gela guztiaren aurrean defendatu zuen, eta gizte ez da bai da izan zuten, badakizute bat izan barra bestearen nobioa, eta barra, hau da nerea, hau da zurea. Eta bakarrik gelditu zen defendatzen, ba, nola ez ez, ba, nik neska batekin, eh? Ba, neska-neskarekin posible da, eta mutila-mutilarekin, da azkenean laguntza eskatu behar izan zen irakasleari, ez? Posible da, bai ez, eta tiraka, eta, bueno, ezagutzen du, bai, ba, noski, zorionez ezagutzen du horrako realitate bat. Eta, karo, errealitate horiek ez baditu uste ezagutzen, herrian ez baditu uste ezagutzen, baina hezkuntzan ere, ez badaude txertatuta, ez? Nik uste gaudela hor, bueno, ba, kateatuta errepikatzea hainbat jarrera, eta hainbat jokamolde. Orduan ez dakite zuek nola teatea dan diagnostikoan edo, baina bueno, nik behintzat hori da zerbait kezka oso handi batekin ikusten detena. Horre lehen hezkuntzan dauden baita ere eredu idealizatu horiek, eta familia horiek, eta harreman horiek, nik uste, bueno, ba, min asko egiten digutela, ez? Ez dakite ze atera dan errenteriako diagnostiko lanketa hortan. Bueno, ba, diagnostikoan atera da, jadanik dakiguna, ez? Batetik, oindino, eskolan LGTB fobiak da berela, osea, oindikan ez dala esparru seguru bat, eta zentzu horretan lanketan diain behar da. Egia da hor kompetentzien inguruko gauza bat dauela, zen hezkuntza ez da udalak erabaten duen kontu bat, baizik eta Eusko Jaurlaritzak kasu askotan, orduan, ba, eskidetzen inguruan egiten diren lanketa guztiak, ba, gobernutik dator eta ez udalatik, hori batetik, baina ia da zuk esaten duzuna adur, ba, udalak badakatela, ba, hezkuntza batzordeak eta delakoan, eta han bai egin daitezke gauza, igual inakizuk aldi gutu kontatu errenterian emandakoa. Ordu nik uste udal eskolan batetik atera dana, ba, oraindik on LGTB fobia dauela, pairatzen dutela ez bakarrikan ikasleek, baizik eta ere irakasle ez heteroak, hori ere atea da. Elkarrizketatu dugu bat, baino gehiago izan digute lanean ez direla bizible, eta niri asko kezkatzen hau oroar, baina askoz gehiago kezkatzen hau erreferente izan daiteken hori, ez? Zure zenbat eskertuko izan nun ni irakasle bat izango izan banu lesbiana zana, ez? Asko eskertuko nuke, ez? Orduan hori ere atera da, eta gero ere asko atera da, ba, gurasoen egoera, ez? Familia ez heteronormatibo den hori nolako harremana dakan eskolarekin eta irakaslekin, ez? Eta hau ere atera da asko, eta transen kontua ere asko atea da, ez? Zer gertatzen da ume trans bat
desunean, ez? Eta sentzu horretan formakuntza falta da ateraren gauzarik garrantzitsuena, ez? Oraindino irakasle askok ez dakite zer egin, ez? Eta nik usteetan adibidez planteatzen de, zen proposamen bat zan jabekuntza eskola erabiltzea, ba adibidez ordutegi kanpo ba ikastaro batzuk egitea ba irakaslentzako, ikaslentzako, gurasontzako, ez baliatzea struktura hori, orain ustez ordizin ere abian jarri dezuela, ba han dagoen bueno, faltatzen den gauzak eta Eusko Jaurlaritzak konponduko ez dituena, porque badakigu nola dagoen gobernuan ere Eusko Jaurlaritzan, ba justuki, ba udalen bitartez, ba formakuntza ez reglatu hori ere emoti ez, adibidez, atera san. Hemen bizi deun egoera berdina da, osea, hezkuntzan kriston egoera latza jasatzen dira oraindikan eta hemengo ikastetxetan ere bai. Adibidera jarriko dizue gaina, ze egoeran gauden, ze kasualidades, edo igual kasualidades da, baino, LGTBI mailan izan degun azken inkorporazioetako bat, bueno, egia esan parte hartu zuen diagnostikoan, gero aldendu zan pixka, baino ja sartu zan berriro dinamikan, eta da, zera, Enara Larrain, honek egintzun ikerketa bat bere, bueno, doktora eta intzun psikologian, eta, zera, bere, zera, doktoretza oinarrituta zeon ikerketa batean bulin LGTBI fobikoa lantzen zuna, zera, nera bengan, ez? Eta ikerketa oinarrituta dago 1700 da pikotuko, zera, ikasle, uste DBH-eko ikasle, 12-17 urte bitarteko gazteen ganez. Eta kasualidez olako ikerketak egitakoan hautatzen diren ikastetxeak aleatorioki izaten da, ez? Eta kasualidez herriko ikastetxe bat sartzen za aukeraketa horretan, ez? Eta, ba, bueno, ez dut esango zi ikastetxea dan, baina enara juntzan ikastetxe horretara, ba, bueno, nola baiteko, ba, imenarekin, eta, bueno, ba, zuen sartu zeate, osea, Jaurlaritzak aukeratu zaituzte, eta nola baita, hauek ikusi zuten proposamena, ikusi zuten zerimeatza, gaina eske, etzan denbora galtze izugarria, ze justu ematezun bi orduko lana zana, osea, etzan hainbesteako, osea, ikasleek erantzun behar ziren hainbat galdera, eta osea, interbentzioa etzan osea, nola, osea, oso ondila, osea, pixkate denbora laburrez egiten da horietako bat. Eta ikastetxean erantzuna zen, beraiek ez zutela behar horraloke, beraiek ja lantzen aitzirela bulina nola baitoroar, eta hor jasotzen zala dana, eta bueno, ez zuten lan ikusten horren ikerketaren egin beharra. Eta, jo, hoi jakitean, osea, orduan hoi ikusten dugu izugarrizko lana daukagula aurrean. Eta baliatu beharko gehala ba, hezkuntza kontseilutaz nolabait udalak eskatzeko nolabait bueno, daukagu ideia igual bultzatzea egindan ikerketa hori egin dane hiru herrialdeetan bakarrik, ez Euskal Herri mailan ez da egin, baizik eta zea erakunde autonomoan bakarrik, baino hartu ikerketa hori eta herrian egitea, herriko ikastetxe guztietan. Eta nolabait udalak bultzatzea hori egiteko. Eta aber ikusteko, azken finean da diagnostiko txiki bat egitea, baino esparru horretan, hezkuntza esparruan, eta, bueno, jakitaz nolako argazkia daukagun eta ja hortikan aurrera ja biatzeaz ekintza burutu ditzakegun eta interbentzioa formakuntza guzti hori. Eta gero, aipatzen da ere irakasleak ere jasotzen dutela zinbat kasutan, erasoak eta nik uste
Hezkuntzan erreferenteak behar direla, eta erreferenteak behar dira irakasleak. Eta irakasleak, irakaslegoan LGTBI jendea pertsonakoa daude. Eta beraiek izan behar dira erreferenteak. Eta asko gainera, beraiek izan behar dira. Eta erreferente horiek ez badaude, ba, gaizki goaz. Ikasleak behar dute, nun begiratu. Eta representatua ikustea agerian dago, aurrean heldu hoiengan islatuta ikusi behar die. Beraiek ez badute egiten. Existitzen ez dena, ikusten ez duguna ez da existitzen, eta esperientzia txiki batzukin ere egiten da, gauz txiki batzuken, eta igual ikastetxe batkan LGTBI irakaslegorik ez badago, etero batek ardezala, eta igual askatzalak pintatu, eta hola. Bai, nik uste dut, sabera, etatzen dela ere. Esan edo, dela, detai? Bede, bota. Ez, ja. No, esaten duen. Detaile txiki batzukin ere lotzen direla aldaketan dilak. Bai, ez da, kasu horretan nik uste gertatzen dana irakaslekin oroar da gertatzen dana lamunduan, ez da, igual justo da beste aldagaia, baina lamunduan topatu deuna da armairua. Eta hau asko keskatzekoa da, ez? Armairua hori dino lantokia, enpresa, edo zein lamu, badagune bat non jendea bere orientazio eta bere identitatea ez duen erakusten, berdin zat errenterian bizi eta errenterian lan egin edo kanpon, ez? Jende asko esaten zigun, ez? Ni bakit momentu honetan gainera non prekariedadea areta handiagoa da, non jadanik ez dago lan finkorik, ez da existitzen, ez? Eta nik ez dago lan finkorik eta lesbiana naizela izango dut, ba ez dut esaten, ez? Orduan nik usteetan ere, bueno, diagnostikoan behin baino gehiagotan agertzen zen gauza da, ez? Heterosexualidadearen performatibidadea deitzen dioguna, ez? Ateatzen naiz etzetik eta heteroaren jantzia jasten dut bizi irauteko, hori askotan egiten dugu lanean, eta badirudi batzutan esaten dugu, bueno, jasten dezu eta listo, baina hori ondorioak ditu gero zure askatasunean, ez? Eta adibidez hori askotan esaten ziguten diagnostikoan izugarrizko ansiedade soziala sortzen du hetero performatibitatea. Azkenean batzu ez zarelako holan izaten, ez? Edo gezurretan ibili behar zarelako, ez? Orduan, zentzu horretan, egia da, han udaletik zer egin daiteken oso ondo ez dakigu eta egon ginen pizkate araltzen, baina proposamen gutxi agertu ziren udaletik, egia da bidez ateratu zen proposamen batzan udal barneko udal langilekin lan egitea zentzu horretan, ez? Administrazio berarekin lan egitea LGTBI fobia egia da enpresekin hortze da dela sindikatuak eta batez ere direla sindikatuak lan hori egin behar dutenak, baina udal barruan zer, ez? Udalaren estafa bada homofoboa edo ez da homofoboa, ez? Nola atenditzen do bentanilan agertzen den dagoen funtzionari bat pertsona trans bati? Nola deitzen dio bere izenean, ez? Zer gertatzen da, ez? Eta kasu honetan adibidez errenterian ateratzen zen batetik etzegola formakuntzarik eta bestetik etzegola irizpide argirik. Ez, guk udaltzaingoekin adibidez egon ginen, eta nik galdetzen nien, bueno, pertsona trans bat etortzen bada, zer egin behar da? Zer egin behar da? Eta orduan esaten ziaten. Bueno, nik egingo nuke, eta nik esaten honen ez, zer egin behar da? Zer dio udalak egin behar dula? Eta orduan esaten ziaten azan, ez dago irizpiderik. Orduan, hortze adibidez udala badauke erronka bat, eta irizpide horiek sortu behar du nire ustez, LGTB komunidadearekin batera, ez? Baina hor ere badago erronka bat zeren lan mundua oso LGTB fobikoa da. Bai. Oi, ja zan, Zaten goaz, asko luzatu geha,
bueno, jarraitzen baino pixka bat ez, bueno, pixka boro biltzen edo ja maitzen juteko lanarena aipatu duzu, bueno, osasuna ere hor dago, administrazioarekin harremana ere zuk ere aipatu duzu, nik uste, hiru hoietan, bueno, etero araua gaientzen dala era bat, bueno, osasunaren pixka, enduke gainetik pasatu nahi, baina, bueno, bai, aipatu, esan dugu diagnostikoa ere hor dagoela, baina, zenbat errepikatzen dian, osasun sisteman ere bai, bueno, ba, normaltzat ematen ditugun ere du horiek, ez azkenen jarrera homofobiko bat adierazten dutenak, naiz eta igual konstientzen ditan. Eta formakuntzarena nik uste, hezkuntzatik hasi noski administrazioan etxe barruan ere bai, ez ditugu ezarrita, arrera protokolo horiek, langileen zatera lagungarriak izango liatekenak, eta horre erronka handia daukagu, ez, administrazioarekin harremanean batez ere, gure orain dala gutxi ez, azkazigia aldatzen, eskaera formularioak, zer galdetzen duzu, nola galdetzen duzu, ez? Generoaren galdera horiek, ingabe binarismoan erortzen gehan, bueno, prozedura horiek erabilita, ez? Orduan, asko daukago egiteko, ez? Nik pixka bat, eta ja, sortean botako dituet, bueno, administrazioarekin harreman horrekin, hemen, ez dago gaur egun kolektibo bezala, ba, bueno, harremanik kolektibo ez dago, harremanak norbanakoak, ez? Baina, pixka, bai bukatu nahiko nukenik behintzat, bueno, ba, egontzan guain dala gutxi, sortuzan egontzan ekimen bat, Goierriko zubia izena zuna, sortuzan, belaunaldi berriek sortu zuten, izan zen itxaropen mezu bat, gaztedengan, azkenean ez duen iraun, bueno, denboran, baino lehen aldiz, nik oro itzen dut, eta behin bakarrik gertatu zen, ordizin ekainaren ogeita zen, kalean, taberna, bertxopote batekin, hori ez da gertatu inoiz. Izan zen udalerri bateko lorea, baina, bueno, nik uste, bueno, eman dula, eta, bueno, alde hortatik ere, bueno, eskerrak, ez, hori eman zuten duziei, nik uste gogoratu ere, nahi mituzte, eta eskertu bat ez ere, bueno, mahi imazetan gaitu ikotxea, behasainen bueltan zen seksualitatearen inguruan egiten nahi dian lan izugarri horrekin, benetan, bueno, izugarri gogorra da, transizio horiek bizitzea, baina nik uste hemen transizioa egin behar dugula gukera bai, eta hemen digere besarka bat eta enbultu handi bat Goierriko zubiaren eraketan egon zen German Urtegari, bere transizioarekin izugarri lagundu digunako erreferente horiek izatea eta hain horiek gurekin elkarban atzea da guk, eta guk kolektibo barruan ere naiz eta egon eta bazterrean naiz eta egon gure eskema mentalak ere transizio horretan aldatzeko behar ditugunak. Eta nik pixkat, bueno, zuegia egiten duen horrekin bukatu nahiko nuke, zuegia ez, bueno, esker nintzea, bueno, ekartzea batik, gure herrira ekartzea batik, ikutzegi, bueno, zabal eta interesgarri eta zoragarri hau, eta bueno, pixka bat ja, bueno, amaitzera edo, bueno, nahi dezuten bezala, baina baita ere, esan nahiko nuke, bukatu nahiko nuke esaten, ja, diagnostikoak bukatzen dula neurri batzuk proposatzen, eta egoera hori dauteko neurri batzuk, eta, bueno, hola botako nitzueke baita ere, ea, bueno, ba, neurri horietan batez ere, bueno, Iñaki, herritik bizi izan dezute, zeintzuk dauden martxan, o zeintzuk jarri zuten, eragina ikusi dezuten horiekin, bueno, kanpainak ere aipatzen zian, eta, bueno, ba, zine, ez ere, ba, bueno, nola ikusi dezuen, eta renteken, edo beste leku batzutan ere, bueno, ba, proposatzen dian urras txiki horiek eta kanpaina horiek eta egin daitezken ekintza kultural horiek ze eragin ikusten dezuten ari diela izaten orokorrean eta hitza zuena da. Bueno, ni gauza txikitsu bat izango etzen ikusten interesgarriagoa dela Iñakik pixkak azaltzea bueno, zen eurrik egiten ari dira edo zer egiten ari zaten, baina nik esan nahi duan gauza bakarra da LGTB komunidari galdetzen badiozu, LGTB komunidadeak izugarrizko proposamenak ditu. Zen batzutan pentsatzen dugu proposamenak politikoak sortu behar dituztela dodalak eta, bueno, gu diagnostikoa ia egun proposamenekin bokatu denun, eta egun proposamen horietatik askok egin daitezke, beste askok ez, kompetentziak ez daudelako, baina askok bai, errealak dira eta benetan bizitza aldatzen dute eta duintzen dute, ez? Orduan, nik esan nahi dudana da hori, ez? Izugarrizko proposamenak daudela jendeari galetu behar zaiola eta sistematizazio lan hori egin behar dela batetik. Eta gero, hoiek edukitzea izugarrizko lanabes politikoa da, ez? Zentzu hortxe dakazu,
darkazu proposamen errealak, eta orduan zuk interpelatu dezakezu gobernua, berdin duze kolorea duen gobernua, zenbaki gobernuak kolorez aldatzen dula, eta batxutan gobernua ere homofoa izan daitek, eta orduan hortze dakazu zu proposamen batzuk, eta esan dezakezu behira, hau da LGTB komunitateak nahi duna, hau da eskatzen duena, eta zuek egin behar dezu ez, eta bueno, nik hori esan enun, eta igual inekia asaldu aldezakezu zuk, ni baina asko sobeto zer egiten aiteaten. Ba, egia esan, diagnostiko bukatzean nola baite justo aurkezpen egin zan ekainan, gero udara pasatu zan, eta nik ja banekin zinegotze izango nintzela eta honen arduratuko nuela, orduan nola baite ikusten nun haustura txiki bat gertatzen nahi zana, diagnostiko prozesu horretan eratorritako talde motor hori ba igual gelditze zala pixka kolgauta ez bagenun berehala lotzen jendea eta berriz martxan jartzen ez eta ni berehala jarri nintzen kontaktuan hoi talde horretan ibiltzen zan jendeekin ja iraia bertan eta ja hortikan aurrera jun ginen poliki jendea motorra berriz ere berotzen eta urrialdera ja nolabait ja finkatu genuen taldetxo baino talde txikia zan, osea zenik ikusten genuen prozesu guzti horretan oso anistazun oso handia gertatu zan eta urrian gelditzen ginenak ginen betiko militantzia zarroietan ibilitako jende hori takitxo. Orduan ikusten genuen zer gertatzen nahi da eta nola baite poliki jun ginen deskubritzen nola baite zein ez ziren gure akatzak eta lortu dugu, eta gaina pena da, hola esatea, baina COVID-ak lagundu digun hola baite berriro berreskuratzen harreman horiek, eta gerturatu izan zaigu jende pilo azken aldian, egia esan nik ustete bizitzen nahi gean momentu latzauek jendeari nola baite bultzatze zaio gertutasuneko harremanak indartzera edo nola baite bultzatzera gehiago eta izugarrizko aldaketa sumatu dugu azken aldian. Osa, momentu enten taldean egon daitezke 15 pertsona, 5, gehienak gazteak, gehienak emakume gazteak eta izugarrizko indarra dago talde horretan. Orduan, ni nolabait egiten dut zubilana udalan eta talde horren artean, berdintasun teknikariak ere laguntzen digu lan horretan, eta bueno, nik ustete harreman hori instituzionarekin nolabait plasmatzen den edo ekintzetako bat izan daitekenan ja landuta daukagu dexente. Gertatzena, orain planeamentu berri bat osatu beharko dugu hemendikan aurrera, zu jakingo zu ze adurre zegoeran galde udaletxetan eta ekonomikoki nola geldituko gean, orduan planteamendu bat egitera behartuta gaude, baina nik uste nahiko identifikatuta ditugu gaur egun zeinek diren lehentasunak eta poliki aurre egingo diogu. Nik uste daukagula hor kriston bide luzea eta mailak berak, LGTB mailak berak erabakiko du zeinek diren lehentasunak eta zein aurre egitea. Eta beraien esku gelditzen da nola baite. Osa, lortu den garaipena bera da LGTB mai bat egotea, ez? Hau, izugarria da, ez da. Osa, normal,
esplikatzen zenun bitartean, ez, normalizatu ez duzatzea LGTB maia, baina nik ez dakite zenbat udaletan egongo dan LGTB mai bat, ez, eta hori nik uste izugarrizko garaipena dela LGTB komunidadekoa batetik, eta izugarrizko, niretzako izugarrizko lasaitasuna ematen dit ere, udal gobernurako izugarrizko kontrol erramienta ere badelako hori, ez, han, ni ez dakite, ni konfidantza guztiak zuga niñaki oso ondo ingo dituzula gauzak, baina demagun zinegotzi bat etortzen dela LGTB perspektiba ez duena, eta ordunan izatea mai, LGTB mai bat zeinetan kontrolatzen duen bere eginkizunak, osea, klabea da benetan politika horiek LGTB politikak izateko, ez? Bai. Eta gaina, maiak euki behar du bere autonomia propioa eta bere izadea propioa. Baina hortan dago, garapen horretan dago maia berak. Oske, denbora gutxi pasada, oa indikan, prozesu hauek ez dia egun batetik bestera ematen, ez? Kende gaztea da, badaude militantzia aditu zarrak, osea, daukagu Mikel Martín, daukagu Imanol Mindelbera, osa, badau jendea oso osa, potentzialidade izugarria, osa, bizitzen demostratu dutena, baina badau beste jende gazte asko daukatenak, osa, baitu, enara berak aipatu dudana, hoi, ezke da doktoretza, osa, doktora da, osa, psikologian, eta kriston ikerketa bat induna, 28 urtekin, osa, izugarrizko... Eta holako jendea badaukagu, orduan, nik uste dut, nike maian bertan ere oso argi gelditu da nire papera zein dan hemendikan aurrera, eta hortan ere, osea, nik uste dut, orain udaletxetikan egin dugun lana izan da akompainamendua, osea, talde horri, osea, sortu da talde horri akompainamendu bat egitea, lagundu hori egonkortzen, eta hemendikan aurrera ja taldeak bere bidea hartuko du autonomi osoz eta udalak egin behar duna da ba mailak esaten dunari ba bueno nolabait interlokuzio bat izatea eta bueno gauzagarri diren gauzak aurrera eramatea eta bueno poliki poliki jun besteak betetzen eta gauzak errazten. Eta pixka daukagu erronka momentu honetan. Baina jo, baditugu, osea, egia esan, osea, kajoia dago, osea, ideiaz beteta, eta egia esan, oso momentu polita bizitzen egia herrian. Ba, gure aletik... Eta bat bukatzeko, eta aproveitzatzea hemen zuzaudela ador, eta alkateazela, adibidez oso garrantzitsua izan zen, diagnostikoa aurkeztu genuen egunean, prentzaurrekoa egin genula, komunidadea bera eskatu zuen, prentzaurreko horretan ez egotea berdintasun zinegotzia, zehiu baizik eta alkatea bera, ez? Eta esaten zuten hori, bueno, ba, garrantzia emuteko egun horretan aurkezten zen horri, ez? Eta netako adibidez oso garrantzitsua da horrelako espazio batean zu egotea, ez? Eta importantzia hori emutie gai ontara, ez dira oso keinu simbolikoak, baina normalean berdintasun gaietan eta LGTB gaietan zinegotzia bidaltzen da, ez dut esaten ari zinegotzia ez dunik izugarrizko lana egitea, baina badakigu alkatea simbolikoki bakarkan gauza garrantzitsuetara juten dela beti. Eta LGTB politikak gauza garrantzitsuak dira, ez? Orduan, zentzureta, manik eskertzaizut hemen zuadure gotea, eta ere, bueno, erakusten dut errenteriekoek argizutela, alkatea egon behar zela, bai ala bai, eta hortxe egon zen alkatea, aprobetsatu genuen alkateari ezateko heteroa ez dela izan behar, baina hori ja da beste borroka bat, lortu behar dugula ere politikariak ez heteroak izatea, badakigu, lehendakaria heteroa izango da, hori badakigu, baina hori da beste erronka bat, hori lortuko dugu noiz bait ere. Bai, fijo, lortuko dugula. Bai, bueno. Bai, importantea da, patu duzuna, ez durin, eta hortan gaude gainea, osea, badia momentu batzuk alkatea egon behar dara nahi eta nahi ez, eta hu behintzat betetzen dugu. Hemen ere hori beteko dugu, hemen nago erantzuko dugu, eta bueno, zentzu hortan hori, mila esker, hainbeste agertu dan
erreferente horiek izateagatik guretzat, badakigu bakoitzak bere abia puntutik egin behar duela bidea, baina referente horiek izatea oso garrantzitsua da. Ez dugu bat ere, horre oso, justo komunikazietik esan diate, luzatzen ari zeate, ematen do, zaudetela, iruak guzturak batatzen, ez dakit da. Asko, komentatu gara. Ez dugu oso interaktiboa egin, ez dakit norbaitek zertar galdetu nahiko duken edo ez, ez dugu hona oso erabili gehiegi modu interaktiboan YouTubeko plataforma, baina, bueno, ez dakit norbaitek, bueno, bukatu baino lehen galderaren bat egin nahiko badu, bueno, nik uste pentsatzen dut batez ere ez zuei zuzenduta, baina, bueno, edozein modutan, ba, irik itarte txiki bat galderarik edo ongo balitz erantzuteko, eta gainontzean, mila esker berri, eta, bueno, ba, oharra pasa pixka bat, ez, ortiziarrei, ortiziar zabiltzatenei, gaur agian zuzenean ez, baino, bueno, beste momentu batean, hau, tamalez, agian ezkutuan ikusiko dezuten guzti hoiei, hasiko gehala bide hau, bide lagun nahi zaituzte gula, edozein modutan, nahiz eta anonimo izan, nahiz eta oraindik aurpegia ez eman, Zurinek oso ondo esan du, guztion bizipenak maila berdinean daude, eta guretzat baliagarriak aurrera egiteko, eta horixe esan, eta ikusten dut alderarik ez dala sartzen, orduan, bueno, ba, hemen txutziko dugu, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, gombidetan agatik. Margenetan topatuko gara beti. Beti. Eskerrik asko.